Kaixo, arratsaldeon guztioi eta mila esker gaurkoan hemen izateagatik. Badakigu EH Bildu osatzen dugun eta EH Bildu osatu nahi duten gazte guztien topalekoa izango dela gaurkoa. Hala ere fisikoki denak batera egoteko aukerarik ez daukagu, egoerak hala exigitzen duelako, baina pantailaren beste aldean egongo zaretela espero dugu eta gainera konexio desberdinak egin ditugu hiriburuetako egoitza desberdinekin. Horrela, Bilbo, Iruña eta Gasteizko kideak dauzkagu bakoitza bere hiriburuetan, arratsaldeon. Bueno, gaurkoan esan bezala, EH Bildu osatzen dugun gazte guztien topalekoa izan nahi duen gazteon asanblada deitu dugu. Badakigu EH Bildu bigarren kongresu prozesu batean murgilduta dagoela eta gainera, azken hilabeteetan esaten gabiltzan bezala, 10 urte baino ez direla pasa EH Bildu sortu zenetik. Guk badakigu denon proiektu hau osatu zenean eta sortu zenean, nahiko zaila dela jakitea gu non geunden, gazteok non geunden, ariketa ez da erraza imaginatzea momentu horietan gu non egongo ginen, baina badakigu 10 urte hauetan gelditu gabe ibiltzen jarraitu duen tren batean kokatzen garela gu ere, eta badakigu eta ziurtasun osoa daukagu tren horretan jarraituko dugula eta gure herria eraikitzen jarraituko dugula. Bide hori argi daukagu eta horregatik ari gara injustu gazteok gaurkoan asanblada hau ere egiten. Aldakorra den errealitate baten aurrean gaudelako eta gure begiekin errealitate hori irakurtzea oso garrantzitsua delako. Gazteon interesak zein nahi eta beharrak erdigunean jarriko dituen proiektu bat eraikitzen gabiltzalako denon artean, eta proiektu kolektibo horri ekarpenak egin behar dizkiogulako eta denon artean eztabaidatu behar dugulako. Ezinbestekoa da gure ikuspegia lantzea, eztabaidatzea, eta gainera inoiz baino garrantzia gehiago hartu du gure ikuspegi hori zentroan jartzeak. Egungo panoraman badakigu gazteotaz asko hitz egiten dela, eta jopuntuan jarri gaituztela momentu askotan, eta inoiz baino argiago ikusi dugu gainera ez dagoela guretzat ez eskaintzarik, baina gure partetik badaukagula zerresana eta zer kontatua. Krisi baten erdian kokatu gaituzte, eta krisi baten erdian bizi den belaunaldia da gurea. Eta inoiz baino argiago daukagu oraindik ere gazteok gure iritziak, gure hausnarketak, gure kritikak egin behar ditugula, hori gabe ezinezkoa delako gure proiektua, denon proiektua elikatzea eta eraikitzea. Gu aurretik ere esan dugun bezala salto bat irudikatzeaz ari gara. Ez da soilik 10 urte hauetan eman den denborazko salto bat irudikatu nahi duguna. Badakigu panorama politikoa izugarri aldatu dela, gure realitateak izugarrizko eraldaketak izan dituela, eta gure iruditegi kolektiboan ere izugarrizko aldaketak eman direla. EH Bilduren sorrera urteetan egiteko moduak, pentsatzeko moduak erdigunean jarri diren edo jarri genituen gorputzak dena aldatu dugu. Kritikotasunetik eta kolektiboki eraikitzen joan garen proiektu bat, eraikitzen joan garen diskurtso batek ekarri gaitu gaur onaino. Eta hori irudikatzeak ere badu garrantzia eta horregatik gaude gaur hemen. Belaunaldi berri batek herri honen gidaritza politikoa hartzeko duen gaitasunaren erakusle da gaurko asanblada hau, aurrera goazenaren erakusle. Euskal Herria nondik eraiki nahi dugun, nola eraiki nahi dugun, eta gure nahi eta beharrek, gure errealitateak, gure interesek eta gure desirek, gure herri honen eraikuntzan zein nolako paper jokatuko duten erabakitzea dagokigu. Horretara etorri gara gaur, eztabaidatzera, hausnartzera, hitz egitera eta kolektiboki denona den proiektu hau, behingoz gu erdigunean jarriko gaituen proiektu bat eraikitzera. Besterik gabe, asanbladari hasiera emango diogu sarrera honen ostean, eta horretarako Andoni Iriondo emango dizkigulen azalpenak. Mi eskerreraitz eta mi esker baita ere, pantailatzean, eta hainbat txokotan asanblada hau jarraitzen ari zareten, eta asanbladetan parte hartzen ari zareten guzti hoi. Asanbladak bi bloketan bereiztu dugu, lehenik eta behin lehenengo blokea gehiago izango dira,
ba, eraitzek esan dituen, ez? Ba, desira eta, bueno, gazteon ikuspuntu horretatik an, ez? Sortutakoa, eta gero, bueno, gero beste hiru bloke tematikoetan edo zentratuko gara gehiago, ba, bueno, ba, gazteoi zuzenki afektatzen digutena, ez? Orduan, lehenengo blokearekin hasteko, galdera batzuk dauzkagu, hemen gurekin daudenei, baita ere beste lekutan daudenei, baina bueno, zuek ere pantailatzen zaudetenek ere komentario bidez, bueno, esateko aukera daukazue, komentario guztia, bueno, tabletera iritsiko zaizkit eta bueno, hoiek konpartitzen ibiliko naiz asamblea guztian zehar. Eta horrekin edo, bueno, hasteko bueno, hemen Donostiko sedean Izaro eta Dur dauzkagu eta lehenengo galdera luzatuko die, bai beraiei, baita ere gero beste lekutan daudenei. Eta lehenengo galdera da, zuen ustez eta zuen bizipenez, ez? Zein dira gaur egun gazteo dauzkagun, ba, bueno, interesak, desirak edo beste modu batera galdetu da, zer mugitzen gaitu gazteak edo gazteria. Oda, bueno, Donostirekin konektatuko dugu. Bueno, arratsaldeon. Bueno, nik uste dut eta azteko esan nahiko nukena da, ba, gazteak biltzen gatuna dela azken batean adintarte jakin bateko izatea denak, ez? Eta bueno, ba, horrei lotuta bai batugula desira, behar, komun batzuk. Mino, bueno, gero gazte bakoitzak ba, bere testu inguru, bere egoera kontuan hartuta, ba, batu bere behar edo bere desirak, beraz, hoiz esan nahiko nuke lehenengo. Eta baita ere azpimarratu, bueno, ba, gauden egoera hontan, pandemia egoera hontan, markatzen dela, egoera honek asko markatzen dela baita ere, ba, zein dien guk jugun desira horiek. Baina, bueno, hain batez ere referentzia nahiko nioke hizkuntzan arloari eta hizkuntzan arloan gazteek euskerakin beakin zer lotura dugun, zer behar dugun hizkuntzakiko eta nolabait nola lotzen gan hizkuntzara, ez? Asteko datutxo batzuk eman nahiko nituzke. Bai soziolinguistika klusterrak eta baita Ane Ortega gisako ikerlari ere azkeneko urtetan ikusi dutena izan da, ba, batez ere EAen gaztien gehiengoak, hau da, 16 urte bitarteko gaztiek, euskera baldin badakit ere ez dutela euskera gehiegi bueno, ba, erabiltzen, ez? Eta hor sortzen da azken batean gatazka handi bat gugalako nolabait euskera normalizatzeko lana egin beharko dugunak eta euskera bizi berritu nahi badugu, ba, lehen lerroan egongo ganak, hau da, oraintxe bertan, ba, gu, gaztiak. Orduan, askotan, bueno, ba, falta zaigu, ez, hizkuntzan gaineko kontzientzioi. Azken batean, ba, zer da ba, guretzat hizkuntza edo zer behar dugu edo zer desira dugu ba, guk hizkuntzakiko, zer da hizkuntza eskolako gauza bada, gurasoekin lotzen gaitun gauza bada, edo izan daiteke hizkuntza eremu formaletik aratagore, hau da, eremu informalian darabilguna, eremu sortzailerako edo lagunarterako. Bueno, ba, galdera asko dira eta erantzun gutxi, ez? Gaztiek behar dugu azken batean eta behar dugu eta desio dugu hizkuntza bat tresna izango dena eta hizkuntza bat ba, modernua izango dena hola esatiagatik, ez? Baliagarria izango dena, lagunduko diguna, identifikatua sentitzen gana, erreferentziak aurkitu ahal izango txuguna hizkuntza hortan. Eta behar dugu baitare ikusi ba, gure inguruko jendian gan, bai irakasleen gan, bai lagunen gan, hizkuntzan gaineko kontzientzia, eta hizkuntza bizi berritu eta normalizatzeko nahi eta beharra. Eta hoi da behar duguna azken finean. Eta berdugu herriko tabernetan euskera entzun, berduguaren historia jakin, berdugu ikusi zer den euskaldun izatea, eta azken batean berdugu aurkitu motivazioa hizkuntza erabiltzeko. Beraz, hizkuntzan arloa dagokionez eta herri identitate horri dagokionez, esango nuke, bertugula erreferentzia batzuk, eta berdugula ba, hizkuntzan gaineko kontzientzioa ikusi. Bueno, arratsaldeon. Ba, nik uste dut azkenan, ez? Nahi egula ere azkenan desira edo desira ondiena dela gizarte bat edo herri bat nun gazte izan zuten ez duen konnotazio negatiborik pentsatu behar izaten, ez? Azkenan, azken hilabeteotan ikusi dugu eta batez ere pandemia garaian, ez? Nola gazte hori erabili gaituzten txontxongillo moduan beraien desfasea ere gure gain jartzeko, ez? Eta nik uste dut helburua izan behar dela azkenan, ez? Gazte garen inan, ez? Gazte asken egaituen gizarte bat eduta herri bat. Eta azkenan, ez? Egia da azken hilabete hauetan ikusi ditugu albisteetan, ez? Ba, bai irudi bai egoera latzak, azkenan poliziaren gandik eman diren jarrera oldarkorrengatik. Eta berriz, azkenan, ez? Lehen esan duan bezala gazteon
edo gazteak ikusmiran jarriz, eta azkenan beraien gestioaren erantzukizuna gure gainean jarriz. Ez azkenan gazteoi lotuta eta mutututa nahi gaituzte, eta beraiei ahalik eta gutxeen oztopatzen. Eta nik uste dut azkenan gazteok izan behar garela hotxa, izan behar garela gizarte hau aldatuko duena, eta nola nahi ere isilik ez dena galdituko horrelako egoerak ematen diren momentu guztietan. Mi esker, Izaro eta Adur, zuen ikuspuntua ematengatik. Bueno, errepikatzen dizuet, bueno, zuen ikuspuntua edo, bueno, pantailatzen zaudeten ikuspuntua ere jartzeko, bueno, komentario bidez eta beharrezkoa delako, este, hemen asamblea honetan, bueno, denok izango dugulako hitza. Eta orain pausoa emango dugu, salto emango dugu Gasteizera, Gasteizen, bueno, ba ea baita ere Gasteizeko gazteriak edo, bueno, ba beraien nahiak eta beharrak eta desira horiek, ba bueno, ba nola kudeatzen diren edo nola egiten diren. Orduan Gasteiz zera goaz, alba da. Kaixo gazte. Bale, ba, lehenengo galdera honi erantzuteko, nik kezka bat, desira bat eta behar bat aipatuko ditut. Kezka bidagokionean, nik uste gazteon kezka nagusia agerikoa dela, bizi proiektu duin bat garatzeko dugun ezintasuna, aipatuko nuke. Denok dakigu, ba, enplegu ezagatik, enpleguaren prekarietateagatik eta emantzipatzeko dugun ezintasun edo zaintasunak zeharkatzen duela kezka hau, eta azkenean ba, egiturazko kezka gisa aipatuko nuke eta uste dut esan beharra dagoela. Baina horrekin batera, bai aipatu nahiko nuke gazteriak uste dut baduela desira egungo gizartea eraldatzeko, zapalkuntzarik gabeko herri baten eraikuntzan urratsak emateko. Eta hau, esaten dudanean, ez dut esaten bakarrik, ez dut esan nahi balio horiek gazteriaren artean hegemonikoa direnik, baina bai uste dut badirela balio batzuk nahiko edatua direnak gazteon artean. Hori esaten dut adibidez, ba, gure herri eta hirietako kaleak betetzen dituzten mugimenduetako funtsezko parte garelako gazteria. Eta horretaz ari naizela, bueno, bai, kaleak betetzen dituzten mugimenduak, bai, auzoetan antolatzen direnak edo dena delakoa, baina horretaz ari naizela eta Gasteizera etorrita, aipatu nahiko nuke pandemia garaian sortutako batera zaintza sare herritarra, azken finean egoera kritiko batean zaintza erdigunean jarri zuen apustu bat izan zen, balio komunitarioak nahi gainean jarriz, gazteon partetik egitasmo bat, eta egun gutxiren buruan, egunak agazte bildu zikoena, ba, esaten dudana, ez? Gizarte honen eraldaketa nahi horren baitan, arazo bati, helduz eta konponduz. Eta, bueno, konponbidearen norabidean, aletxo bat jarriz. Hori desirari dagokionean, eta amaitzeko, esango nuke gazteok ere badugula behar bat, pandemia garaian sortutakoa, gehien bat, edo areagotutakoa, eta da, pandemian gure gain egindako kriminalizazio kanpaina horri bolta batearen beharra dugula, kriminalizazio hori ematen den bakoitzean erantzun beharra dagoela, hori salatu beharra dagoela, eta beraz, horren ordez, gainera, gure jardun positiboak edo guk proiektatzen ditugun balio positiboak bai gainean jarri behar direla, horri guztiari kontra jartzeko. Agerian utzi izgu izan garela, pandemiaren momentu txarrenetan, lan baldintza prekarionetan, lehen lerroan lanean egon garenak, lehen aipatutako zaintza sarea bezalako proiektua bultzatu ditugunak, eta bar. Eta beraz, lehenengo galdera honi, hiru kontu horiekin erantzun gonien. Bale, eta ni, bueno, gazteon kezka orokorretatik aparte, eta Xabi komentatu duen bezala, eta asabladan zehar komentatu diren bezala, honetaz aparte, nik itzen dut gehiago unibertsitateko ikasle perspektiba batetik, ez? Hori, ikaslea, gazte eta ikasle izatea batik, kezka ikarriak ditugulako, aurtena, askotan komentatu duen bezala, areagotu egin dira kezka horiek, eta ikasleok sufritzen dugun egoera kaskarrau, ez, ba, COVID-19-aren aitzakipean hartutako neurriek, ba, ikasleok zailagoa dugulako gai harremantzea, bai komunitatean ikaslea, bai ezitea, bai antolatzea,
ikasleok inoiz ez gara egon hezkuntza sistema honen erdigunean, baina bai ondorioak sufritzerako orduan lehen lerroan. Baina guk badakigu, eta hori izango litzateke, gure desira nagusia, ikasi komunitatean eta elkarlanean egin beharreko gauza bat dela, eta hori da hezkuntza prozesua osotasunean burutu ahal izateko lehenengo pausua edo oinarria behintzat. Honetaz gain ere, ikasle eta gazte bezala, behar dugun sozializazioa eta antolatzeko espazioa murriztu dizkigute ukatu ez izateagatik, eta hor dago gazte eta ikasleen desiren beste oinarrietako bat. Eta honek argi ikusten du, ez? Osa, argi ikusten du nola ikasleok hezkuntza sistema honen titere hutsa garen. Ikasle nahi eta desiretan zentratuz, ez, lehen aipatu dudan bezala, hezkuntza prozesuak eta honek dakarren guztiak diskutatzeko beharra daukagu, eta ez soilik aipatu dudan bezala, informazio gutxa, inolako interakzio eta komunitate osatu gabe jasotzea. Eta, bukatu dut. Du. Bai, mi esker Naroa Amenabar eta Xabier Ruiz Larramendi, bueno, zuen ikuspuntua emateagatik, ez? Eta uste dut, bueno, etxe honetan eta gaurko asanbladan, bueno, esan dudan bezala eta pixka errepikatuko naiz, eta errepikakorra izango naiz, barkatu. Denon ikuspuntua da beharrezkoa eta hori ikuste dut denon daukagula gure aletxoa emateko, gure proiektu honi, ez? Orain Bilbora joango gara, han unanue Edurne Benito del Valle eta Jon Lejardirekin, ea beraien, bueno, Bizkaialdean eta, bueno, beraien ikuspuntua edo zein den, eta bueno, gazteon desira nahi behar horietan, bueno, zer burutapen edo dauzkaten, orduan Bilbora, salto. Aixo, arratsalde on guztioi, eta bueno, mila esker hor pantailatzetan zaudeten guztioi ere. Nik egia esan galderan erantzuteko aitortu behar dut, dexente pentsatu behar izan dudala, eta agian nik egin dituan osarketak ez dira orain arte entzun ditugunaren antzekoak, ez? Konturatu naiz, eta azkenean interes edo behar gehiegi ere enituela identifikatzen ze guztiak desira bakarrean barneratu ditut, ez? Eta azken bidean ikusi dut guk gure bizitza eraiki nahi dugula. Ez zaitiru izain ezer gehiago eskatzen dugunik, ez? Horren egoera prekarioan gaude, non modu autonomo batean bizializateko baldintza minimoak lortzearekin ja konformatu egiten garen, ez? Eta minimo hitza dioanean eta konformatu hitza erabiltzen dudanean ere kontuan hartu behar dugu jada ez dugula guk gustuko dugun lan bat bilatzen. Ez dugu gure kualifikazioaren araberako lan bat bilatzen. Inkluso ez dugu guk ikasi dugun hortan lan bat bilatzen, baizik eta lana besterik, ez? Soldatari dagokionez 1.000 euro kobratzen baditugu ja, bueno, horrekin ere ez dago horrek gaizki, ez? Praktiketan orduak eta orduak sartzen baldin baditugu enpresa batean eta enpresa horrek kontratua egin berez izateko bota egiten baldin baditu, bueno, gutxienez hilabete txoiek eman ditut eta kurrikulumerako ere erabiliko dut. Egunero, nik uste konformazio ariketa bat edo konformismo ariketa bat egiten dugula eta gure desiak maila baxuen eta da jetxi ditugula. Eta gainera ez dakit oso ondo hortaz ohartuta gauden, ez? Ez dakit bizitzari eskatzen dugun gutxi horrekin edo minimo horrekin konturatzen garen ze gutxi eskatzen dugun, ez? Eta nik uste horri buelta eman bartzaiola eta ez dugula, hau merezi eta askoz gehiago merezi dugula, ez? Ni adibidez, udaletxe bateko zinegotzi hautatu nindutenean, nik ideia zen gazteekin lanketa bat hastea eta gazteen ahotsa pixkat udaletxera eramatea. Egia esan nien urtean nahiko komplikatu izan zen, eta horren nien nire buruak okatu behar nuen, enun lanketa hori abiatu, eta gero COVID-a iritsi da, eta azkenean orain txegaletzen dion nire buruari, ez? Nondik hasten naiz, ez? Zeintzuk dira gazteon beharrak. Eta okurritzen zaizkidan gaiak, pandemia egoera batean agian pixkat friboloak dira, ez? Aizia esaterako. Eta gainera azken hilabeteotan gazteekiko gondan kriminalizazioari ere erreparatuz, horrenik friboloagoa ere badirudi, ez? Baina, klar, nik ikusten nire inguruko jendea, eta nik uste aiziarena lehentasun bat bilakatu dela, ez?
Eta gaur, identifikatzen ari ditugun arazo potol horien artean, aisiarena komentatzea, ba, txikikeria dirudien arren, norbaitek galdetu dio bere buruari zergatik dugun sozializazio behar hori. Ez da bereko edo ardura gabea garelako. Pandemiaren une gogorrenetan hor egon gara, erizain eta mediku gazteak hor lehen lerroan egon dira, irakasleak lehen lerroan egon dira, bolondres ariak sortu direnean gazteak hor aurpegia eman dugu. Gazteak ez gara arduragabeak, baina pandemia baten testu inguruan sozializazioa behar izan dugu. Sozializazioa behar hori sintoma bat da, bizi dugun prekaritatea azteko momentutxo horiek behar ditugu, eta gure egunerokotasun prekarioaren ondorio zuzena da, ez? Beraz, eta bukatzeko, hasierara pixkat itzuliz, gazteok zer da behar duguna? Ba, bizitza espektatiba ambiziosoago bat behar dugu, itotzen gaituen errealitate honi aurka egin diezaiokegula ere sinetxi behar dugu, eta alduntze prozesu bat behar dugula iruditzen zain, duintasunez bizitzea ez den ezerekin ezin garelako konformatu. Bestela esan bezala, ba, bizirauteko gutxieneko askatuko diogu bizitzari, eta esan dudan moduan hori ez dugu merezi. Bale, agonekoan bat aipatu dira, hainbat arazo, hainbat desira eta behar izan. Eta, bueno, nina hausartuko nahi zezatera ez, inon arazo hauek era gordinago batean azaleratzen badira, hori Bilbo bezalako hirigune batean dela, ez? Eta zergaitik diot hau, ba, azkenean hiriguneak bilakatu direlako gazte askoren topaleku, ez? Izan lanagatik, izan ikasketen batik, edo aisialdi batik baita. Eta horrek hausnartzera eraman gaitu, izan ere, sustatzen ari diren nire eredua, ez, oso zehatza da, kontsuman oinarritzen dena, ez, turismo oso zehatza batean oinarritzen dena, gero eta espazio pribatizatuagoa da. Eta honek zer egiten du, ba, hiriak bilakatzen ditu, ez, jende oso ezberdina biltzen dituen elkargune bat, ez, eta zein eta bakoitzak edo norberak bat duen, bere bizitza estiloa aukeratzeko kakotzen artean izango dut, aukeratzeko askatasun hori. Kakotzen artean jarri dut izan ere, bueno, ja mai gaineratu da, ez bizi dugun prekarizazioa, eta beste hainbat alderdi, baina, bueno, printzipioz hori da saltzen digutena. Eta zerk suposatzen du honek, ba, aipatu dituan bi alderdi bi faktore, hau da, lurraretasunaren afera, nola, gazteak hirigunetara joaten garen, eta baita, pues, kapitalismaren, kontsumismoaren afera, honek guztiak egiten du, ba, tradizionalki ez, gure identitatea ardazteko balio izan duten, ba, ardatzek nola gait pisua edo lauztotu egin direla, pisua galdu edo lauztotu egin direla. Eta beste politizazio bide batzuk ez, azaleratu direla. Hau da, hirietan ez, bizitza estilo ezberdinak badaude, zapalkuntza ezberdinak ere badaudelako eta identitate forma ezberdinak ere badaudelako. Eta gazteen behar izan ez ari bagala, ez, eta politikarekin lotzen badugu hau, uste dut gaztok identifikatu dugula ez, behar izan oso zehatz bat, eta da nola baiteko politika tradizional horren birformulazio bat nola baitez. Mai gaineratu behar dugulako ardatz tradizionalak ez ezik, ez beste, esan duan moduan, beste politizazio bide batzuk baditugula. Hau da, Bilbo bezalako hirigune batean, ez, identitatea nintzen mistadura bat ematen da, eta horrek egiten du, ez, orain artera bildu dugun adibidez nazio ikuspegiekin nolabaiteko talka bat ematea. Orduan, bueno, hasierako galderara bueltatuz esango nuke behar dugula maila inaratzea desio aritzen ditugula, ez, behar izan aditzak, eta hori da, pues, gaur ere kontuan hartu beharko genukeena. Bueno, arratsaldeon. Ni Jon Lejardi plaza naz eta ba Eako herrikoenaz, Bizkaiko kostaldeko herri txiki batekue eta herri txiki zetako realitatea ba beti da ezberdinak eta zer ezasunik ez, ba gure naizek bizipenak eta batez be beharrak. Prekaritatea, etxe bizitza edo beto esan da honen falta, euskara, aisialdeko guneen falta, kulturaren kontsumaren falta, ingurumenaren babesa, energia soberanotasuna, telekomunikazioa nobekuntza, industriaren garapena, feminismoa, migrazioa eta honekin oso lotuta zaintza
dira gaur egun ba, gure herrietan dauzen arduratzen gaituen gauza. Gauza morda dira olako denbora gutxian azaldu ahal izateko, baina argi dagoena da herri txikiak ba, guzten ari ditzela, eta zerbait egatik ari dira guzten. Logela izateko herria biakatzen ari gara, eta ez herritarron logela bakarrik, baizik eta turisten logela. Eta zer daukagu gaztiok ondorio bezala? Ba, lan prekarioak, etxebizitza falta, eta turistentzako bideratutako aizialdia. Eta mota honetako herriak izateak, ba, gazteak alde egita dakar. Eta alde egitea dio denean, benetan dio talde. Gaur egun ni naiz nire adineko gazte bakarra nire herrian. Eta ondokoan ere bai. Herri bateko arazoa izan daitekela dirudi, baina arazoa arazoa da. Herriak ustuz gero, gure baserriak eta auzoak ustuz gero, ez da inor gelditzen basoak eta lurra zaintzeko. Ez da inor gelditzen elikagaiak ekoizteko. Eta horrek zubira notasunean atzera pauso handia dakar. Gainera oso zaila da honi buelta ematea aktivismotik, ze gazterik barik ez dago esparruri gure nahiak eta beharrak elkarbanatu eta aldarrikapena bideratzeko. Horretxegatik eta bukatzeko esan nahi dut, oso garrantzitsue dela EH Bilduren baitan gaur doko moduko espazioak egotea. Gure ardurak elkarbanatu eta guztien artean erantzunak emateko. Gure herriak gaztez betetzeko asko dago egiteko, baina EH Bilduk hor badauka erantzukizun bat. Batetik eragiteko gaitasuna daukalako, eta bestetik erantzukizun zuzen hau dela gobernatzen dituelako. Eta gazteon politika erdigunean jarri behar da belako. Hori, eskerrik asko. Opa. Bai, bueno, mila esker, Jon, Edurne eta Aneri. Hor bai esan behar dugu, bueno, trampatxo txiki bat egin dugula, Ane berez irundarra da, gipuzkoarra, baina, bueno, bilbotik egin du konexioa. Bueno, baita ere esan, edo, barkatu, nire futbol grina sartuko du, baina bai ikusi dugula Atletikeko botiak, hor da, bueno, lasai egon zaitezte, bihar animatuko zaituzte dugulako. Eta bai esan, bueno, ehundik gora pertsona gaudela pantailaren atzean eta zuen komentarioak ongietorria direla, orain Iruñarekin bukatu astean sartuko ditugula zuen komentario guztiak, orduan komentatu, animatu zaitezte, tekleatu hor barruan daukazuna esateko, izan galdera inkluso, ez, galderak edo denalakoak. Eta orain, bueno, azkeneko lekuragoaz, azkeneko konexioa egingo dugu hemen lehenengo galdera honekin, Iruñara joango gara, Iruñan bertan Edurne Unai, Begoña eta Garat dauzkagu, orduan, ba, bueno, ba, Iruñara egingo dugu salto, eta ber ze kontatzen duten gure nafarrek. Kaixo, arratzaldeon. Bueno, uste dut hitz egin dela ja pixka bat zeintzuk diren gazteon beharrak, bai batez ere behar materialez, bai lan duin bat, bai etxebizitza edo emantzipatzeko behar hori edo desiera hori, baina nik uste dut, oza, igual nire hitzartza joango da beste leku batetik, ba, baliabide material ietaz gain, ze behar daude, eta nire ustez, igual arreta ez diegu jartzen, baina badaude elkarzaintzeko, harremantzeko eta kolektiboan bizitzeko eta hortik eraikitzeko beharrak ere maian gutxienez nire inguruan. Zuz dut, COVID-ak erakutsi digula nola zenbat antzietate eta zenbat osasun mental arazo psikologiko sortu diren murriztu edo ukatu dizkigutenean ba, sozializatzeko gaitasunak edo dauzkagun beharroiek eta uste dut COVID-ak muturreraino eraman duela egoera hau, baina edo sozializatzeko arazo hau edo behar hau, baina uste dut aurretik ere arazo hau bazegoela. Osea, azkenean uste dut gure bizitzen erdigunean dagoela dirua, denbora librea eta gazteu batez ere daukagun prekarietate mailarekin eta daukagun denbora ba ikasketak ezakitzen bat lan, ba, 1000 eurotara edo 800 eurotara iristeko. Geratzen zaigu, usten dugu azkenean, azken ba, denbora libre pixka bat dugunerako, ba, sozializatzea eta askotan sozializatze hori ematen da, bai edo tabernetan, edo kotze hartu eta mendira joan lagunekin edo azte buru pasa, osea, dena dirua eta prekarioa garen ez daukagu dirurik. Da nire ustez, behar bat daukagu erreferentzia berriak izateko eta asmatzeko ere gazteon artean nola dugu dugun hori, ze prekarietatea gora joango da
dirua bera, denbora librea bera, eta uste dut, arazo, osasun mentaleko arazo guzti hauek, edo antzietate guzti hauek, gora joango direla, ez badugu asmatzen, honi aurregiteko, kolektiboan aurregiteko modu guren bat. Bale, ba, ni herri txiki batekoa naiz, eta horreintxe bertan, kide batek, aipatu du, ez, pixka bat zegoeratan, gauden gazteok herrietan, eta ni pixka bat, ba, gure ikuspuntutik, ba, egoeraren analizi txiki bat eginen dut, ni Pirineoetako herri txiki batekoa naiz, eta, bueno, ba, jakinen duzuen bezala, pues, despopulazioa da, hor jotzen gaituen arazori sakonena. Eta horrez zer ekartzen du, ba, bueno, gazteok, gazte honitz Iruñera etorri behar dugula, bai, ikasketak eta lanarekin aurrera jarraitzeko, eta hortaz ez daukagu gero aukerari gure herrietan aurrera egiteko gure bizi proiektuarekin. Horregatik nik uste dut galderari erantzunez, ba, gaur egun zer nahi dugu gazteok, ba, nahi dugu gure herrietan eta gure eskualdetan gure bizi proiektuak garatu, eta bertan lan egin, bertan aisia egin, eta pixka bat gure bizitza horregin. Egia da, ba, gaur egun Nafarroan kriston arazoak ditugula, ezin dugu aztu, erregimenaren urteetan Iruñatik gobernatu dela eta eskualde guztiak utzi direla ekonomikoki baliabiderik gabe, ez da garapenik sustatu hor. Orduan, ba, bueno, daukagu herrialde bat oso deskonpentsatua, oso Iruña zentrista dena, eta nik uste dut, ba, horri aurre egiteko, ba, bueno, apostoa izan behar dela herri txikiak eta eskualdeak, ba, indartea eta sustatzea. Bueno, nik hitz egingo dut euskararen egoerari buruz Nafarroan, izarok ere hitz egingo hizkuntzari buruz, ba, gaina egoerak ezberdinak dira. Orduan pixka bat hola kokatzeko, Nafarroa hiru eremutan dago bandandurik, euskalduna, misto eta ez euskalduna. Eta euskararen foru legean esaten du herritar guztiek daukagula hizkuntza maila ezberdinetan, ez euskaraz nahiz gaztelaniaz ikasteko eskubidea. Baina eremu hauen arabera, ba, euskaraz ikasteko aukera ezberdina dira. Euskaldunean nahita ezkoa da euskaraz ikastea, mistoan aukera daukagu, eta ez euskaldunean ba, aukera daukagu ikastoletara joaten bazara, baina sare publikoan ba, bete behar da kopuru minimo bat eta irizpide objektibo bat zuen arabera. Zein da hori, pues, lehen hezkuntza instituta eta gero amaitzen denean, batzu joaten dira unibertsitatera eta topatzen dira Nafarroko errealitatearekin. Orduan igual, eremu euskaldun batean bizitzenak, ba, dena euskaraz ikasteko aukera suposatzen zuten. Heltzen dira unibertsitatera eta konturatzen dira ikasketekin jarraitu nahi baldin badute, hemen Nafarroan, ba, gaztelania egin beharko dutela, ez baldin bada irakasletza gradua, bai dela euskaraz urte osoak, bueno, bai, kurtso guztietan, edo ez dela, joan beharko dira kanpora ikastera. Gero nik, bueno, ingo aipamenean, nik irakasletza ikasten dut, eta ba, irakasleak eta guzti euskaraz jasotzen ditugula klasea, baina material gehienak dira gaztelaniaz eta agian ingelesez. Gero hori azken 33 urteetan ez direla aurrera pausorik eman, eta nahiz eta unibertsitateak izan euskararen aurkako jarrerarik aldekorik ez dauka, eta aurrera pauso sume horiek eman direla herri eta ikasle mugimenduari esker. Orduan, euskaraz ez ikastea izateaz gain eskubide urraketa bat eragina dauka etorkizunean, azkenan egiten du gizartea euskalduntzeko oztopatzen du, ez, gizartea euskalduntzea. Orduan, nik uste dut guztion interesan dagola ba, euskaraz ikasteko eskubide hori izatea Nafarroan, azkenean da gure hizkuntza. Bale, bueno, mil esker. Erabata doz, komentatu zuen guztiarekin. Ni saiatuko naiz lehenik eta behin irakurketa pixkat orokor bat, eta entzun diren irakurketa orokor horiekin lotuta eta gero nire azken urteetako esperientziatik analisi txiki bat egiten. Irakurketa orokorrari dagokionean, esan nahi nuke gazteak behar eta nahi duguna dela ziurtasuna. Bai? Azken aldian entzuten hasi dira berriz ere gure
kontra dauden diskurtso batzuk esan ez, gazteak sartuta gaudela frustrazio honetan, ez garelako kapaz esfortzatzeko edo ez dulako esfortzuaren ez dakit, kultura edo ez, eta hori gezurra da. Arazoa da, gu prest gaude ikasketak egiteko, lan egiteko, etxetik joateko, baina ez daukagu ziurtasunik hori posible izango dela, ez? Eta nik uste dut hor dagoela gakoa eta gu bezalako koalizio batek eskaini behar duena, ez? Ziurtasuna bizi proiektuak aurrera eramateko. Eta gero, nire esperientziatik, bueno, azken bi urtetan parte hartu Nafarroako Gazte Parlamentuan, aurten egokitu zait lehendakaritza ere, eta zentzu horretan hitz egin nahi dut pixka bat gazteon politikarekiko lotura horretaz, ez? Askotan esan da gazteok ez dugula interesik politikarekin, urrun geratzen zaigula, ez gaituela motibatzen, eta hori ere gezurra da, gezurra da. Gazteok interesa dute gai politikoetan. Agian urrun sentitzen dituztenak dira erakundeak, alderdiak, koalizioak, baina interesa politikarekin harremana duten gaiekin bai badute. Eta nahi duguna da parte hartzeko espazioak izatea. Eta gazte agenda mai gainean egotea. Eta horretaz gain nahi duguna da ere gure ahotsa entzuna izatea. Bai? Ez da interes falta, da berriro ere askotan sentsazioa dagoela gazterian zabaldua, berrin duela parte hartu edo ez, azkenean ez gaituztelako entzungo, ez dugulako entzunak izango garenaren ziurtasun. Bai? Eta amaitzeko komentatzea, Nafarroatik ari garen hauek, bueno, Nafarroan aldaketa etortzen ari dela bereziki gazteriaren baloreetatik. Bai? Eta Nafarroko gazteriak geroz eta hurbilago dagoela EH Bilduren baloreetatik, bai, aurreko belaunaldiak baino. Eta hau da guztia Nafarroatik. Bai, bueno, mi esker Nafarrokoak, eta, bueno, baitaren mi esker, bueno, ba, parte hartu duzuen, guzti hori, ez dut, zenbatu zenbat diren, momentu bat, uste, amar-amabi direla. Bueno, mi esker denoi, bueno, ba, lehenengo galdera honi erantzun izanagatik, ez? Ikusi dugun bezala, bueno, EH Bildu eta Gazteria, eta EH Bilduko Gazteria, bueno, anitza gara, bakoitzak puntu batetik egiten du, edo eragiten du, bakoitzaren behar, desira eta ezberdina dira, baina nik uste dut, bai, bueno, bat gatozela batean, ez? Eta nik uste dut hori, ez? Eta Garatek uste dut oso ondo esan duela, ez? Gure bizitza proiektuak aurrera eman nahi ditugu, ez? Eta, bueno, bizi gara sistema batean edo gizarte batean, gezur bat kontatu digutela, ez? Esan digute ikasi, horrela oso prestatuak egongo zarete, horrela izugarrizko lanak lortuko ditugu, eta horrela ja, bueno, baina izango gara munduko berenak, ez? Eta, bueno, hori ikusi da, edo nik uste dut COVID-arekin gero eta gehiago, ez? Arrakala horiek oso argi ikusi dira, hori gezurra dela, ez? Eta gure bizitza proiektuak aurrera egiteko, ba, bueno, milaka oztopo dauzkagula. Eta bai, bueno, bai zorion duna ditu ala, bueno, gaur hemen gurekin gaudenak, eta baita ere pantailatzen zabeten guztioi, ez? Argi daukagalako, bueno, gazteak gutxienez gara la indiferenteak, ez? Gramsci zioen, bueno, odio a los indiferentes, nik uste dut, gazteok oso argi daukagula, ez gara bat ere indiferenteak, aurre egiten diogula eta aurre egin nahi diogula gure gizarte horri, gizarte berri batean sinesten dugula, gizarte hobe batean sinesten dugula, eta bueno, horretarako bueno, bai zoriondu eta bai animatu, ba, bueno, ba, zuen borroka horietan, ez zuen desira horiei aurre egiten, eta bai, bueno, bai kolektiboki egiten dugun. Miratuko dut momentu batean, bueno, komentariorik ez zaizkit iritsi oraindik. Horan bai animatu nahi zaituzte komentarioak iristea baita ere ez, ba, zuek ere parte hartzeko edo ba, bueno, etxean zaudetenan edo dela delako lekuan, tabernan ere, berdin zait. Bueno, komentarioak zuen komentarioa beharrezkoa dira ez, esan dugun bezala bueno, ba, parte hartzea oinarri delako ba, bueno, ba, gure egituran, gure gizartean, baina bueno, baita ere gure asamblada honetan ez, denon asamblada den honetan. Orduan, bueno, komentariorik ere ez badago, bueno, urrengo galderara egingo dugu pauso, eta gero bueno, aurreratuko dugu hori. Orduan, urrengo galderara paso egiteko, eraitz.
Bueno, eman dituzue, hainbat azalpen, gure nahi eta behar horiek erdigunean jarri ditugu gure interesak, zein diren gure desirak, zein diren gure kritikak, eta, bueno, ba, emandako erantzun guzti horiek kontutan izan da, aurrera pauso bat ere eman nahiko genuke, eta galdera da ea nola jarriko genituzken interes, behar, desira guzti hauek lehen lerroan, gaur egun dauzkagun aukerekin, baina etorkizunean ere irudikatu nahi dugun guzti horrekin, gure Euskal Errepublikarako bide horretan, eta gure Euskal Errepublikan ere nola izango den gazteon ahotsa, eta nola izango den proiektu bat kolektiboki eraikia, gazteon gandik hasita eta gazteontzat eraikia izango dena beraz. Berriz, zuena daitza, oain alrebes ingo dugu, alrebes. Naztuko ditugu hiriburuak, lehenengo Bilbokin hasiko gea, beraz, Jon Edurne Ane, nahi ez zutenea. Bueno, arratzalde hon berriro, ni galdera honetan enaz asko luzatuko. Integratzen dizen dala ez atxe bildun gaur ekotu dizen kontuek, ba, nik horok horrien, baietz ezen, bueno, horregaitxik, gauzuku hemen sartunde. Baina egite da arro batzuk, ba, igual gehiago lan dugu dizela. Falta dena da, gehien bat, nik ustotena da, gai honek lehen lerruen jartzi ez, gaztien arazuek ingeiz ez dizegoten lehenengo lerruen. Eta horretarako egin behar dana, ba, nahiko simple da, baina horok horrien asko kostaten da gauza bada. Lehenengo eta bat gazti espazioek itxi, gaztiek entzun, eta batez behar gazti errekurtzuek ematie, beraien aldarrikapenak aratu eta aurrera eraman nahi izateko. Eta errekurtzoak esaten duten nien, nahi hote zan, hori, denbora, espazioa eta praktikuek izateko bebai diruen. Eta hori, beste bari. Bale, banik ez dut soluziorik, ez errezeta magikorik, bai dudana da korapio batzuk maigan geratu eta agian apur bat polemikoa izaten zari geratu. Ez, nik bai uste dut, lehen esan dudan moduan ez, bagaudela oso eszenatoki konplexuan hitz eta likido baten aurrean ez, eta horretan gure proiektuak baduela zaitasuna, proiektu guztiek bezala, baina badagoela beharra eszenatoki honetan eragiteko. Eta gure proiektuak izan behar du ez dezira eta utopia guztiak arrastuko dituen irtenbiderik demokratikoena. Eta hala izango bada, uste dut, Bilbon edo gure hirigunetan badugula lan handia oraindik ere egiteko. Eta benetan uste dut oraindik ere hori barneratua ez dugula, izan ere askotan aipatzen dugunean Bilbo izan behar dela, ez? Gure proiektuaren motor edo motoretako bat jendea oraindik ere azalatu egiten da. Eta nik nahiko nuke izan, ez? Hori izaten dugunean ez garela ari izaten bilbotarrak garela lehentasunezko pertsonak, ez? Edo hori adierazpen hori izatean automatikoki Euskal Herriaren gainontzeko herrien garrantzia ukatzen dugunik, ez? Baina gure proiektuaren funtza bada, ez? Gehiengo bat artikulatzea, identitate guztiak barnebiltzea eta mugimendu zabal bat osatzea, ba uste dugu eta uste dut Bilbo dela, ez? Jendarte anitzena barnebiltzen duen espazioetako bat. Eta hau ez da bilbozentrismoa, berriz diot, hau kezka batetik dator eta da, benetan ez, Bilborekin egiten ari direna espresatzen dugulako, uste du, ez dugu Euskal Herriarentzako eredua honak eta uste dugulako errotik kendu behar dela benetan zabaldu nahi duten eredu ekonomiko eta politikoa. Eta beraz, Euskal Errepublikak ez, gazteon utopiak, gazteon utopiak behar izanak, eta dizirak batu beharko dituzke proiektu demokratiko bat behar du izan, ez, non Euskara eta herritarren duintasuna iparrorratz izango den. Eta horretan Bilbon norendik ere garantia da horiteko, eta uste dugu fokuare gurean jarri behar dela, bestela zaitasunez egingo dugu aurrera. Bueno, ba, nire kasuan ere zait bat ere erraza egin, galdera honi erantzutea, baina ja, modu batean edo bestean, nire ustez, interes horiek lehenengo lerroan jarri ahal izateko lehenengo pausua gazteria aktibatzea dela.
Lehen aipatu dudan konformismo horretatik ezinezkoa da mugimendu oso bat aktibatzea, eta nik uste EH-bildurentzako ezinbestekoa dela aktibazio hori gutxinez bultzatzea eta lortzea. Esango nuke, modu orokor batean, baina ala dela iruditzen zait, gure belaunaldiaren ezaugarrietako bat individualismoarena dela, ez? Azkenean, bizigaren sistemaren gatik, jaso dugun ziketaren gatik, pentsatzen dugu gauzak esfortzu individual batetik lortzen direla, ez? Eta iruditzen zait pixkat kolektibotasuna eta taldearen indarraren botere hori ez dugula kontuan hartzen eta aztu egiten zaigula, ez? Ematerainoko botere izan dezaken horrek. Baina, bueno, kontziente naiz ere, ez dala atera erresa, hitz egitea oso erresa dela, eta gero, errealitatea komplikatua dela, eta krisia gainera egoera zailu egin du. Azkenean ere, ni gaizki eta etxituta balimanago, ez dut indarrik, ez dut gogorik gizarte justuago baten gatik, feministago, euskaldunago edo ekologista bat aldarrikatzeko. Ez azkenean, nire bizitza bideratzearekin ja aski lan dut, eta hortan gelitzen naiz, ez? Eta orduan, iruditzen zait desaktibazio horren arrazoietako bat hau dela, ez? Eta gainera, guzti honi beste elementu bat ere gehitu bat zaio politikarekiko dagoen desafekzioa, ez? Segurazki Garatek ere komentatu duen arrazoiengatik, baina nik gutxienez nire inguruan desafekzio hori bai asko sumatzen dut, ez? Komentatu ez zen Irungoa naiz, pixkat infiltratua nago hemen, baina bueno, niri Irunean jendea aurkitzen zaidanean, galderak egiten dizkiate askotan kuriositateagatik, eta bueno, konturatu egin naiz, orokorrean udalgintzaz oso gutxi dakiela jende gazteak. Inkluso zinegotzi bat ere zer dan jende batek ez daki. Oso jende gutxi bozkatzen duela, eta hau larria dela iruditzen zait. Eta politika ere haiekin, politika instituzionala gutxienez, haiekin ez doan zerbait dela, ez? Edo aspergarria den zerbait dela pentsatzen dute. Nire gertatzen zait, azkenean Irungo udaletxean gauzak gertatzen direla, eta nik egunerokotasuna pixkan Netflixeko serie bat ez dela bizitzen dut, ez? Ze, bueno, mugimendoak egoten dira, azken orduko negoziak eta, guapatean nola akordio sorpresak, eta nik intensia denearekin bizitzen dut, baina, klaro, gero, kuadrilean kontatzen dudanea, eski berdin zaile, ez? Ez dute inongo interesik, eta niri zubidoi guzti hori, june egiten zait, ez? Eta niri horrek pena nire ematen dit, ze, azkenean nire egiten zait, boterean daudenak, gazten desafekzio hori eta desinteres hori erabili egiten dutela, gure interesen alde egin beharrean, espekulatzaileen alde, botereredun handien alde egiteko, ez? Eta, jo, azkenean gure bizitzetan erabaki, edo eragin zuzena izango duten erabaki batzuen aurrean, erabaki kaltetu egiten gaituztenean ez dute masa soziala serratu bat topatzen, ez? Etxituta dagoen belaunaldi bat baizik eta nik uste hori dela aldatu behar duguna. Orduan, bueno, nik uste EH Bilduk izugarrizko potentziala duela, Euskal Herriko gazteok behar dugun espazioa badela, alderdi ezkertiarra, feminista, modernoa, aurrerakoia, borrokalaria, indartsua, eta, bueno, batez ere, pertsona zintzoak, eta alderdi gardena da, ez? Eta ez gara politikari profesionalak, ez dugu hori izan nahi, eta ez gara interes pertsonalatzen baitan guizte, ez? Hortan, desberdina gara eta nik uste mezu hori gazte hori iritsi behar zaiela eta indarra jarri behar dugula burera gazte horiek ekartzeko, ez? Nola, bueno, galdera ona. Azkenean, gai erakargarriak identifikatu eta horiek baliatuz nik uste dinamikak sortu behar ditugula. Beraz, bueno, bukatzeko politikaren gaineko pedagogia egin behar dugula iruditzen zait, erakargarriak izan behar gara, bai edukian eta bai formetan ere, gazteak balorean jartzen dituen alderdia garela demostratu egin behar dugu, eta ez ikuspegi paternalista batetik, baizik eta lehen lerroan egon behar garen subjektu aktibo gisa. Eta, bueno, hori izan da, Bilbotik, gure hausnarketa. Bueno, mi esker, Ane, Edurne eta Jon. Bueno, lehenik eta behin, bueno, baita ere esan behar dut, bueno, baita ere mila esker pantailatzen zaudetenei, 168tik gora pertsona eta gazte, espero, gaude. Eta bai esan, bueno, bestetikan, bueno, arazo txiki bat egon dela komentarioekin. Banik, norbaitek zerbait komentatu behar zuela. Ez, esaten duten ez, elkarrekin plataformatikan komentarioak egin dituzuenak horiek ez ziren iristen. Horain aktibatu berriat, horain jadanik iristen hasi dira. Baitu iritsi zegu, gero
gero emango diogu, gero esango dugu, baina bueno, jarraitu ezazue komentarioak egiten, ja orain ja bai hasi direla iristen. Orduan ba komentarioak izan daitezke galderak baita ere, hemen daudenei, dena delakoa. Eta baita ere esan, bueno, baita ere egoitzetan daudenei, bueno, zuen artean ere kontestatzeko eta baita ere aukera badagoela, bueno, ba, Anek egin duen interpelazioak edo Edurne edo dena delakoak, bueno, ba, interpelatua sentitu azarete edo bueno, horrekin aurrera jarraitu duzu, bueno, aukera badagoela. Eta orain Iruñara joango gara, berriro ere, Garat, Begoña eta Edurne eta Unairekin, gure Nafarrekin, orduan, bueno, Iruñara egingo dugu salto, eta hori, esan dakoa, jarraitu komentarioak egiten, eta zuen artean ere, bueno, nahi duzuen esan aukera daukazuela. Bai, mila esker, zere, erabat ados, oraintxe bertan, entzundan azkeneko osnarketarekin, esango nuke, pixka bat horrekin lotuta, eta nik komentatu dudanarekin, azken finean, individualismoan ezitako gizartea garela, beti individualismoan eta elkarrekiko kompetentzian eta ez komunitate eraikuntza horretan, eta ziurtasuna ematen duten elementuak badirela komunitatea eta gero instituzioen laguntza, ez? Egoera zaurgarrienetan daudenei. Horrek ematen digula ziurtasuna aurrera egiteko eta inkluso lan bat ezartzeko ez delako duina, bai, orduan, erabat ados eta komunitatearen garrantziarekin. Eta aurretik komentatu den horrekin eta pixka bat komentatu denarekin lotuta, uste dut gazteak instituzioetara ere erakarri behar direla eta horretarako instituzioek bestera batetara funtzionatu behar dutela, ez? Lehenik eta behin, uste dut, instituzioetatik landu behar ditugula gazteriarekin harremana duten politikak eta zentralitatea utzi behar dutela. Eta gainera, ezin direla tratatuak izan gazteon arazo bezala, azken finean gizarte osoaren arazoa direnean. Eta ari naiz prekarietatearen inguruan, ari naiz alokairuaren arazoaren inguruan adibidez. Bai, eta horiek tratatzeko ere, instituzioek martxan jarri behar dituztula parte hartze zuzena sustatzeko mekanismoak. Gazteria entzuteko eta gazteriak arazo horiei aurre egiteko daukaten proposamenak jasotzeko. Eta gainera, jasotzen duten hori ere binkulantea izan behar dela. Hau da, ziurtasuna auki behar dute parte hartzen duten horiek esaten dutena kontuan hartua izango dela eta ez dela bakarrik tramite formal bat izango, ez? Eta gainera, parte hartze hori ere gaur egungo militantzia politiko moldearekin lotuta, haian izan behar duela oso sektorizatua edo oso konkretua, ez? Ze askotan ikusten ditugu gazteak nola mobilizatu diren aldaketa klimatikoaren gaiarekin edo feminismoarekin, eta gero hori ez da bihurtzen beste hainbat ere mutako militantziarekin, baizik eta oso konkretua, ez? Eta uste dut hori ere irakurtzen eta ongi gestionatzen jakin behar dugula. Eta amaitzeko eta instituzioetara erakartze horretan ez da bakarrik instituzioek ezberdin lan egin behar dutela, baizik eta ere instituzioetan gazteok gure referentziak ere ikusi behar ditugula, ez? Azken finean, askotan oso urrunetik ikusten ditugu instituzio horiek, baita ere ez dugulako gazterik ikustenan. Eta kasu honetan, azpimarratu nahi dut, adibidez, eraitzen adibidea nola legebiltzarrean sartu zenetik gazte asko hasi diren legebiltzarrean izan dituen hitzartzeak ere partekatzen lehendik ez genuena ikusiko, ez? Erreferentzia bat sortuz gazte bezala, ez? Eta horrekin lotuta ere eta amaitzeko komentatzea gazteak instituzioetan egotea ere ez duela esan nahi edo ez dukeela esan nahi bakarrik gazte gaiak tratatu behar dituztela, baizik eta gainera eman behar dela irudi transversal hori, ez? Politika guztietan gazteon ahotsa entzun. Bueno, igual pixkat kokatzeko nire gaia zen hori Nafarroan ze arazo daukagun, ez? Euskaraz ikasteko. Orduan, pixkat honi aurre egiteko edo planteatzen dut bi zatitan bezala, bata da, dagoen arazo hau ikustaraztea herriari
eta ikasleriari azkenean kontzientzia lortuko dute, eta behin kontzientzia izan da, ba, mobilizatzea. Mobilizazio hauei esker ikusi dugu aurrera pauso xume batzuk eman dire, eta orduan kalean ez arazo honen kontzientzia egotea edo piztea beharrezko guztien dugu. Eta bestalde, ba, instituzioetan ba, kontuan hartuz du, Nafarroko Unibertsitate Publikoa, Nafarroko instituzio garrantzitsuenetarikoa dela, ba, EH Bildutik ere dagokigula aurrera pauso horiek ematea, ze benetan ba, guztion eskubia bermatuko dituen Nafarroko bueno, Unibertsitate Publikoa izateko, eta ere ba, gizartea benetan euskalduntzeko. Eta ez dut ezer gehiago aipatzen dituneko guztien. Bueno, ni pizkat izango naiz nota diskordantea, uste dut. Osea, pizkat, lehenengo galdera hartuz, nola jarri daitezken interes eta behar hauek komentatu ditugunak lehen lerroan. Ni izango nuke, badaudela jada lehen lerroan, neska gazteen taldeetan, Nupeko Euskara taldean, gazte mugimenduan, ikasleen mugimenduan, eta uste dut, EH Bildu bezala egin behar duguna dela, kanalak ireki, eta batez ere uste dut ardura EH Bilduko gazte ona dela. Azteko uste dut gu mugimendu horietan egon behar garela, eta kanalak ireki behar ditugula EH Bildu barruan gai guzti hauek lehen lerroan jartzeko eta garrantzia edo zentralitatea emateko. Eta EH Bildu, oza, nire ustez da, erraminta bat, kalean mugitzen den guztia kanalizatu behar duela eta instituzioetara eraman. Horretarako erabili behar dugu EH Bildu eta hori da EH Bildu erramienta bezala daukan funtzioa, nire ustez. Eta gero beste alde batetik, uste dut, hitz egiten dugula hori gazteok dauzkagun beharretaz, baina ere uste dut kontzientzia izan behar garela, gazteon beharrak ez direla uniformeak eta gazteak ere ez garela, oza, uniformeak oso, ezberdina garela eta Euskal Herriaren luze zabalean errealitate ezberdina daudela eta gazteon errealitateak eta beharrak ere ezberdinak direla. Ja, atera dela eta aldeku herrialde ezberdinetako pertsona gaztea gaudenez atera da eta uste dut oso garrantzitsua dela EH Bildu erramenta erabilgarri bat izatea eta deklinatzeko gai izatea Euskal Herri osoan dauden behar eta errealitatei adaptatzeko. Eta hori eratu izan erramenta zurrun eta estanko bat bakarrik erabili daitekena, ba, ezakit Gipuzkoako edo Nafarroko iparraldeko edo errealitatei erantzuteko edo helduen errealitatei erantzuteko, baizik eta izan behar da erramenta deklina flexible, deklinagarri edo moldeagarri bat aldatuko dena eta adaptatuko dena realitate eta pertsona edo gazteon kasu honetan beharrei erantzun ahal izateko. Bale, ni galdera honetan ere ba, aurreko han bezala Pinoko ikuspegitik pixka bat planteatuko dut erantzuna, eta bueno, lehenik eta behin eta jakinda pandemia egoera batean gaudela eta COVID-ak erakutsi digunetako gauzetako bat izan da gaur egungo gizarte eredua eta eredu ekonomikoa agortuak daudela, horregatik uste dut EH Bildu izan behar dela erreferente bat eraldaketa sozial horretan eta eraldaketa sozial hori etorri behar da orain arte bete izan diren hiriak ustedetik eta berriz landare muetara buelta hori egiten, ez? Eta nik uste dut EH Bildu instituzioetan egin behar duela Baikalean eta baita instituzioetan, ez? Ba, erramienta jarri, politika publikoak aktibatu, hori gauzatu ahal izateko. Eta amets dugun Euskal Herrepublika horretan, ez? Ba, herriak bizirik behar ditugu, ezin dugu izan hiriburu ez osatutako herri bat, eta lehen kide batek aipatu du, ez? Oso garrantzitsua dela Bilbo, bai, oso garrantzitsua da Bilbo, baina nik uste dut ezinbestekoa dela herrietan lan egitea, batez ere eskualdetan ikusita uzten ari direla eta hiltzen ari direla. Eta nik uste dut hor ere hezkuntza behar duela izan gako nagusietako bat,
Izan ere, gaur egun hirietan pentsatutako hezkuntza ematen da gure herrietako ikastoletan, eta nik uste dut herriak eta eskualdeek izan behar dutela kapazitatea materia desberdinak emateko eta balioan jartzeko zeinen garrantzitsua den herrian bizitzea, gure ohitura, gure tradizioa, lurra. Eta gero bukatzeko uste dut ere lehen sektorea indartu behar dugula, ahaztua izan dugula, hirugarren sektoreari ateak ireki diogula parez pare, turismoa dela gaur egun ogia ematen diguna, eta nik uste dut eredu hori ere nahiko agortua dagoela, prekarizazioa ekartzen gaituela gazteongan, eta nik uste dut EH Bilduk ere apostu egin behar duela lehen sektore bizi batengatik eta gazteak hor lehen pertsonan arituko garen lehen sektore batengatik. Eta hau da Nafarratik dena. Bai, mi esker, eta, bueno, Nafarroa berri hori joan gorez, bi galdera iritsi zaizkidalako, eta, bueno, uste dut interesgarria direla zuek erantzutea, ez? Lehenik eta behin, ez, ea uztargarria den, bueno, esan, azkenean, Unaik esan duena, eta aurretikan Edurnek esan duena, bueno, ea zuek nola ikusten duzuen, ea uztargarria den, ba hori, ez? Hirien eredu hori eta herrien eredu hori, edo nola EH Bilduk nola uztartzeko aukera daukan, hori alde batetikan, eta bestetikan, Jonek Eibarretik galdetu digu, bueno, masa soziala sarretu bat aipatu da, alternatiba baditugula, ez da zaizue iruditzen pandemiaren gainetik beste artikulazio modu batzuk asmatu behar ditugula, politikan eragiten jarraitzeko, saretuz eta indartuz. Nahi duenak, edo, bueno, hor Nafarrok dikan, bueno, zuek ikusten duzuenak, eta urrengoak baitare. Bueno, saiatuko gara erantzuten pixka bat botatako galderei. Bi eredu horien arteko uztarketa nola egin behar den, ba, bueno, nik ez daukat oso argi, baina bai daukadana argi da, gaur egun Iruña batean edo Bilbo batean hirietan dagoen bizi eredua oinarritzen dela kontsumoan batez ere, eta erabat deslotua dagoela lurretik eta pues, elikagaiak eta produktuak ekoizten diren leku horietatik. Horregatik uste dut garrantzitsua dela agian gure irizentrismo hori pixka eta apurtzea eta bertelako bizi ereduak osatzea edo proposatzea jendeari eta jendeak ikustea herrietan ere bizi estilo osasungarri bat eta bueno, askotan erraten da, ez? Ba, eskeriak ematen dizuna, bai, herriak ere ematen dizu berte maila batean, baina ezin dugu gogoratu ere gaur egun daukagun arazoa da kapitalismoan nahi izan duerako guk hirietan egotea eta landaren mugak ustutzea. Horregatik nik uste dut oso garrantzitsua dela herriak indartzea barkatu. Ezakik. Bai, esan nik bai uztargarriak dira. Pizkat itzein dudanean EH Bilduek lindatzeko gaitasun hori izan behar duela, justu hau adibide oso argi bat da. EH Bildu funtziona erraminta bat da eta funtzionala izan behar da landaremuan edo herri txikietan lan egiteko eta horiek ere eta EH Bildutik horiek sustatzeko guztiz. Ados nago eta hirietan ere funtziona edo Bilbo handian edo Bilbo ezarako hiriguneetan ere funtziona beste modu batean deklinatu behar da hori egin alizateko eta ni guztiz ados nago Unaik esan duenarekin uste dut ekologismoan oinarritutako politikak egin behar ditugula hemendik aurrera uste dut oso argi dagoela eta COVID-ak erakutsi egun bezala planeta agortzen ari dela eta ze behar eta ze garrantzia daukaten gaur egun politika deslokalizazioa eta herrien eta hirien ere, baina batez ere herrien hori sustatzea eta burujabetza, uste dut burujabetza maila lokalean eman behar dela eta herriak burujabeak izatea, eskualdeak burujabeak izatea eta hor jartzea indarra. Errepublika txiki batzuk egitea Euskal Errepublikaren barruan, non burujabetza maila handia izango den eta guztion artean harreman demokratiko eta berdintzuen arteko harreman bat emango den, nire ustez hori oso oinarrizkoa da eta uste dut horretara egin behar garela. Eta bigarren galdera esakin horretik gantzun nahi duen. Entzungo zuten edo ez, baina bueno, urrengo fasera joango gara. Beste komentariotik zitzaigun, baina urrengo blokean
jorratuko dugu, bueno, sozioekonomiarekin eta zer ikusia duelako, barkatu. Ez edala ondo entzungo, barkatu. Orain, bigarren galdera horrekin, ez? Nola gure proiektua nola txertatu? Aurretik komentatu ditugun desirata, bueno, ba, hemen bai Donostira egingo dugu salto, Adurrekin eta Izarorekin, ea beraiek nola ikusten duten txertaketa hori eman daitekela. Vale, ba, bueno, nik uste da azkenan, ez, gazteak garen inan, ez, ba, hola kriminalizazio bat eta ematen dela azkenan seinalatuak garelako konotazio negatiba dituzte mila gauzetan, ez, azkenan gazte identifikatzen dela alkolarekin, gazte identifikatzen dela farrarekin, gazte identifikatzen dela horrelako termino eta hitzekin, eta nik uste dut, bagerala hori argi dago, baina bagera sortzaileak, bagera feministak, bagera Aztarako 25an kalean daudenak lehen lerroan, bagera euskararen egunan gaudenak borrokatzen ikastetxeetan ateratzeko deialdi bat, izan ekitaldi bat, eta argi dago nik uste dut, sandakoak betetzen ditugula, baina hortik aratago ere badela beste mila gauza. Eta nik uste dut ulertu behar dugula azkenan ez, gazte askeak gerala, edo izan beharko ginatekeelak, eta nahiz eta haien nahia ez izan hori ez, azkenan guk horren alde borrokatu behar degula. Eta nik uste dut ez, azkenan Donostira etorrita, nik uste dut azkenan urtarrilan eta abenduan eman ziren irudiak ezen direla errepikatu ez, eta argi dagoela azkenan badagoela proiektu bat benetan desberdina dena, azkenan ikusi delako beste udaletan ze proiektuak nola kudeatu dituen beste udaletxak, izan hori hartzen horeretan edo Azpeitian ez, azkenan beste udal motatzu dira, beste kudeak eta motatzu dira ez, eta nik uste dut benetan garrantzitsua dela ez, horrelako espazio bat ez, azkenan gazte honitza entzuten dena, gazte honitza erdigunan jartzen dena, herrialde ikuspegi batetik, hori ere bere bizi garrantzitsua dela, eta nik uste dut, nahiz eta bidea luzea dugun oraindik ez, azkenan aldaketa asko eman behar direlako, eta beste mila espazio sortu behar direlako gazte honitza entzungo dena, eta benetan gazteok lehen lerroan ongo garena, ba benetan badagoela proiektu bat, eta esan duan bezala ez, proiektu hori instituzionalki izan behar dela, eta guk benetan sinistu behar degula ez, horretan badagoela, osea badago, ez da dagoena, osea badago zerbait desberdina, beste zerra lortu ezakegu, eta gu gerala etorkizuna, eta guk ez dugu horren alde borrokatzen, ba ez dela inungo aldaketarik egongo. Eta hori izango litzateke. Bueno, ba, deus ez, nik neretik jarrituz pixkat hizkuntzan karrilo horrei eutxiz berriro ere. Sarrik esaten zun, hizkuntza da gure territorio libre bakarra, ez? Eta asko ikusten eta entzuten da esaldioi abenduan hiruan adibidez, minon, simplea izan tare irudioi oso indartxo da eta egitazkoa da, esan nahi dut, askega oaintxe bertan egitan hizkuntzan. Eta egitan irudikatzen dugun Euskal Errepublika, baina badugu Euskal Errepublika horrek ezingo du izan, ez bada euskeraz. Eta bada azkematean herri honen muina eta oinarria bada gure hizkuntza, ez? Orduan, lehen esaten genuen hortatik gaztiek berdute eta noski kontuan hartuta egoera soziolinguistikoa ez dela bera Nafarroan, Iparraldean edo EAen. Baina, bueno, gutxi gora bera, gaztiek berdugula motibatu hizkuntza erabiltzeko, ez? Eta hortan oso garrantzitsu eritzen zait, EH Bildu badela gure eredu egin handi batean, eta gure gaztiak balaga hor, euskerai eutxi berriagunak tinko eta jarraitu berdugunak hortan lanian, ez? Eta uste dut oso garrantzitsua dela, bueno, eskaintzia edo erakustia guk azkematean gainontzeko gaztiei eta orokorrian gure komunitatea osatzen dutenei, euskera ez dela soilik eremu formaleako, ez dela soilik eskolarako edo asoziazioiek hautsin berdiela, ez? Euskera bada kaleako, bada lagunekin hitz egiteko, bada parrandarako, bada harremantzeko, bada sortzeko, bada deneako, gainontzeko hizkuntza guztiak bezelaxe. Eta era berian uste dut baitare ikusarazi berdugula edo, bueno, ez dela gaizki ikustea hizkuntza bea badela autopolitiko bat, ez? Guk euskera hautatzen dugunean, hautatzen txugula, hautatzen dugu azken batean, horrek dakarren gainontzeko guztia. Eta bixe. Mi esker, Izaro eta Adur. Eta horren Gasteizera, Gasteizera emango diogu hitza, Xabier eta Naroarekin. Azkeneko galdera honi, beraien erantzuna edo emateko. Bale, bueno, ni proiektuan txertatzean baino
nola jarri ere lehen lerroa gazteon kezkak beharrak edo, bueno, nire kasuan ikasle honak, ez? Berriz ere, eta bueno, hainbatetan aipatu den bezala, oza, gazteon eta ikasleon beharrak lehen lerroan jartzeko lehenketan entzun behar direla uste dut. Eta horretarako, gazte eta ikasle eremuetan zaratago, joango diren espazioetan parte hartzeko aukera bermatu beharko litzateke. Ikasleon kasuan eta berriro aipatu dudan bezala, hezkuntza sistemaren motorre eta oinarri garen heinean, sistema honen barruan jai hartzen diren erabakien parte izan beharko ginateke. Aurrela, pues, koordinazio markoak edo dela delakoa sortzearen beharra adierazten nahi dugu. Ikasleok asko esaten dugu, ez, eta asko daukagu esateko. Eta erabakiak hartzerako orduan, ikamak diren bezala, infantilizatu egiten gaituzte. Ikasleok hezkuntza sistema honen parte garen heinean, badukagu zer esan, eta hauen finalizateko gure esku ditugu ahalik eta marko nahienetan parte hartzeko aukera izan beharko genukela uste dut. Ez dira behar hauek, ez dira soilik behar akademikoak, nirengo galderan ere aipatu dut, ez? Naiz eta hau guztiz baldintzatu. Ikasleon beharrak edozein gazterenak bezala sozializatzea, elkarri ikastea, komunitatean ikastea, eta horretan eragitea, eta hori guztion arrore esango litzateke hau bermatzeko espazioak sortzea. Ikasleak entzun behar dira, eta horretarako, edo hori da, sistema honetan barrutik eragiteko bide bakarra, sistema hau aldatzeko, eta benetan, zentratu behar garen, gauzetan, zentratu behar izateko. Eta bukatzeko, eta irazaldi egin dut izan, guztia, horrelako asamblarak sortuz eta egunerako alternatiben eraikuntzekin uztartuz, ikasleon hitza lehiderroa jartzea bermatuko litzateke, edo mintzat lehenengo pausu bat nahi izango litzatekela, ez? Eguneroko lanaren bitartez eta noski elkarlanean arituz, alternatiba errealak osatzeko aukera izatea eta ikasleok ere erabaki horien parte izatea albidetuz eta alternatiba errealak eraikiz. Bale, bueno, gazteriarekin konektatzeaz ari garela, nik bai, bueno, egindako hitzartze ezberdinek nik uste dut agerian uste dutela gazterian badagoela politikarekiko interes bat eta gai politikoetan eta gure egunerokotasunean erabiltzen duten gaietan inplikatzeko gogoa eta desiloa badagoela gazteon artean. Baina liberean uste dut amerikoa dela, eta naturaltasunez biziko nuke, gazteriak egungo politika instituzionala urruntasunetik sentitzea, edo beraren handik urrun dagoen zerbait bezala ikustea. Azken finean, politika instituzionalean gure behar eta desirak ez daudela komai gainean, oso esparru mugatu baduelako parte hartzerako, eta funtzionamendu guztiz burokratikoa, ez? Azkenean horrek, nik uste normala dela, gazteria gaur egun aldentzea politika instituzional horretatik. Eta horren aurrean zer egin beharko genuke? Ba, nik uste lan ilunago bat dela, baina azkenean bere fruituak ematen dituena. Eta da, egunez egun, gure herri eta hirietako gazteekin elkarlanean aritu, gazte antolakundekin elkarlan hori sustatu, gure planteamendua konpartitu, haiena jaso, eta horrek eramango gaituela, azkenean, planteamendu konpartituak egitera, batak bestearen berriz edukitzera, eta asko gertuago sentitzera, bai gazte horiek, EH Bilduren jarduna, eta azken finean horrek, bai, EH Bilduren jarduna, eta EH Bilduk bere hiri eta herrietako gazteen berri izatera, ez? Eta beraz, asko propietatean gehiagorekin itzegin galko du bere hiri edo herriko gazteen arazoetan lehen eskutik ezagutuko ditola eta konpartituak izango direla. Eta amaitzeko, esan nahiko luke zer ez nuken egingo, eta uste dut askotan, bueno, edo noizbait egin izan dugula, gazteak erakartzerakoan bi kontu aipatuko nituzke ez egiteko bezala, uste dut alako gazteak erakarri beharrean luzeatzen dituela, bata izango litzateke
gazte faltaren aurrean, edo, bueno, bai, kutsune baten aurrean, gazteak lorontzi bezala erabiltzea edo fetitxe bezala momentu jakin batzuetan, eta bestetik, dinamika artifizialak sortu, gazteak erakarri nahian, ba, zen finean, ba, guraso batek bere seme alabei moderno izkerarekin hitz egiten dionean bezala, zerga gazte bat sartuz pegatzen ez duen toki batean, eta uste dut azkenean horrek gazteak erakarri beharrean aldenduko lituzkela. Eta beraz, lehenik eta behin, esan dudan egin nuke, eta bukatzeko bi kontu hauek ekidin nituzke. Eta hori izango zen. Bai, mi esker gaztez, eta baita ere, bueno, galdera bat daukat zuentzat, Xabierrek egina. Bueno, kaixo eta arratsaldeon, gaur egungo egoerak Euskal Herriko independentziaren aldeko borroka eta pausoak aldu dituela ikusten dut. Egia da, mobilizazio eta manifestazio batzuk egin direla, baina inguruan individualismoa eta desinteresa ikusten dut. Zuen ustez, COVID-ak eta bere ondorioak gure herriaren independentziaren aldeko urratsak atzeratu edo ahuldu dituzte? Eskerrik asko. Barkatu, errepikatu dezakezu. Bai, lasai, arazo gabe, ez dakit entzuten zaidan. Bai, bale. Egia da, bueno, zuen ustez COVID-ak eta COVID-a egoera honek, ez? Gure herriaren independentziaren aldeko, bueno, ba, mugimendua edo egin diren urratsak atzeratu ahuldu dituzte, hau da, COVID-a gaizki joan zaiola, bueno, COVID-ari, COVID-a izan dela gauzetako bat, bueno, gure herrian independentziaren aldeko borroka horretan, bueno, ba, galga bat egin duena edo frenatu egin duena. Nik ez ezte zango nuke. Nik uste dut hor erronka bat pendiente dugula, herri honen puntxu identitarioa eta bere nortasunaren aldeko eta independentziaren aldeko puntxua berreskuratu behar dela kaleetan, eta mai gainean jarri behar dela kezka hori. Eta ez dut momentu honetan normala den bezala, COVID-a dago mai gainean, badelako ba, gure bizitzak zeharkatzen dituen arazo konjuntural bat, baina ez dut uste horrek albo batera utzi duenik mai gainean jarri behar dugun erronka independentziaren aldeko erronka hori. Uste dut, horren dipendiente dugula hori, mai gainean jartzeko asmatu behar dugula, baina ez dut uste COVID-ak horretan erabili izan duen. Hori, esan honu benik. Bai, ados. Ni ados nago, edo izan irekin. Ez dut gana iago gertzeko. Bale, bueno, mi esker, eta bueno, galdera hori baita ere, bueno. Nik galderari erantzongo diot, horrela pixka bat moderatzaile bueno, izan da ere. Nik uste dut COVID egoerak bai gauza bat egin duela, eta da, itzuli du berriro ere estatu nazioen garrantzira. Esan nahi dut, mugak itxi edo ez itxi, estatuek erabakitzen zituzten. Nez eta Schengen espazioan egon, ze txertu hartu, ze txertu erosi baita ere, estatuek onartu dute. Orduan, nik uste dut, independentziari ere, bueno, aukera, nik aukera bat ikusten dut hori independentziaren aldeko borroka horretan, bueno, berriro ere jartzeko mai gainean, bueno, ba, zertarako nahi dugun estatu bat, ba, guna ditugun edo gure txertoak, bueno, erosi ahal izateko eta ez egoteko lotuak, bueno, ba, Europan eta Europako oligarka batzuek erabaki dutenei, ba, adibidez, ba, bueno, ba, Kubarekin, Rusiarekin edo beste edo Txinarekin incluso, ez? Eginteko akordioak eta horrek adibidez nik uste dut COVID egoerak aukera hori iruki duela, eta nik uste dut hortik ere jarraitu behar dugula jorratzen. Hau esan da, eta bueno, pixka bat lehenengo blokea izteko, bueno, mila esker partu hartu duzuen denoi, ikusi dugunez, ez? Nahiak, desirak eta beharra gazteonak askotarikoa dira, anitzak dira, leku askotatik hitz egiten dugu. EH Bildu hau gure, bueno, nik uste dut, edo honetan uste dut denok ados gaudela, ez? Gure etxe komun hori izan behar duela, ez? Bakoitza bere lekutik bada ere, bueno, ba, pixka bat barne biltzen gaituena, eta pixka gure gan jartzen gaituena, nahiz eta horrein dikan, bueno, ba, normala denez, bueno, etxean ikustut, 10 urte baino ez hasi zenetik eraikitzen, eta bueno, jarraitu behar dugula eraikitzen, horrein dikan, bueno, hainbat utxune dauzkagulako, eta horietan ere jarraitu beharko behar dugulako, ez? Eta horrein bigarren blokearekin hasiko gara, bigarren blokea, bueno, bloke tematikoak edo deitu dioguna izango dira.
ikusita aurretikan egon diren baitzartzeak, hiru bloke edo bereizi ditugu, batetikan sozioekonomia, bestetikan hezkuntza eta bestetikan aisialdia. Hiru hoietan ikusten dugulako, gazteok gazteoz asko hitz egiten dela edo gazteen inguruan, baina ez dugula gazteok hainbeste horretaz hitz egiten, ez? Orduan, dinamika pixa desberdin izango da, bi pertsona egongo dira bloke bakoitzan, beraien esperientzatikan, aditu edo aritu alor horietatikan, hitz egiten, eta horretan baita ere, komentarioak eta galderak egiteko aukera izango duzue, jarraitu egiten, 200 pertsonatikan gora gaude konektatuak, orduan beraz, mila esker, arratsalde honetan gurekin konektatzeagatik, eta lehenengo blokearekin hasiko gara, sozioekonomiarekin, eta lehenengo blokearekin hasteko, sarrera komentario baten bidez egingo dizuet. Komentatuko dizuet, gazte baten egoera, komentario bidez iritsi zaiguna, pixka bat islatzen duena nik uste dut, gure egoera. Eta borratu egin didate, orduan barkatu. Beste modu bat egingo dugu. Gazteon egoera, uste dut denik jakina dela, ez? Denontzat, emantzipazio egoera oso kaxkarrak. Eta atzo bertan ikusi genuen, ez? Eraitzen agerraldiarekin eta ez dagoela, ez? Nahirik emantzipazio horretan urratsak emateko. Bestetik lan baldintza oso kaxkarrak, duinak ez direnak. Eta pixka baita ere mantra bat dago, ez? Eta nik uste dut mantra horrekin, eta hau da dagoena edo, ez lo que hay. Gaztea balin bazara, pixka bat hor galditu zaitez, hau dira joko arauak ezin dira aldatu, ez? Horan pixka bat nire lehenengo galdera, hasierako galdera da hori, ez? Dagoena dago edo aldatu daitezke gauzak sozioekonomikoki, ez? Eta galdera horrekin Bilbora nioa Gaizka eta barkatu Luisarekin. Orduan, zuena da hitza Gaizka Luisa, aurrera. Hau ba. Bueno, ba, super aproposa hasiera hau, ez? Zer nahi zuzen ere, pizka prekarizazioa hitz egiten hasiko nintzen hori aipatuz, ez? Nola, zelako errelatoa ari den oraintxe ere COVID-arekin montatzen. Hain zuzen ere, esan da eta itxarte guztietan aipatu da, ez? Gazteria zelako baldintzetan dagoen, prekarizatu eta abar, ez bakarrik lanaren esparrua, bizik eta prekarizatuak mila erpin dauzka. Baina egia da, prekarizazio hori COVID-a baino lehen bazegoela. De hecho, urtarrilean 2030ean, gero horoko bat egon zen Euskal Herrian. Hori bakarrik ikusi besterik ez dago. Eta badago, estrategia bat, nola behit prekarizazio prozesu hau estrategia bat ere bat zen, kapital handiaren partetik, baina hori badago hori blankeatzeko, eta krisi datorren krisi hau blankeatzeko errelato eraikuntza bat. Eta hori da, ez COVID-aren krisi delakoa, eta guztia COVID-aren ondoriozkoa dela esateko joera. Hor da, lehenengo puntu hori, zehain zuzen ere, hori da, justifikazio bat egiteko modua, ez, egoerari, eta ez lokea hori indartzeko modu bat, zateko jo, ze COVID-a etorri da, eta hau eragin du, eta guk ezin genuen kontrolatu da, fenomeno natural bat etorri dena, eta kitxo ez lokea. Horren uste dut, lehenengo kontu eza, garrantzitsua dela, gazteo kartzea, handela hori errelatorrena, eta esatea ez, arazoa pazeuden, eta ez dira, ez dira horrein entorri. Hortik helduta, egia da, zentratuko naiz, batez ere irugunetik eta ematen diren prozesu prekarizatzaile dadik, porque egia da, igual hor dagoela hasierako fritua, dela experimentazio laborategia, eta Bilbon oso argi ikusten dugu, eta nik hiru eremu nagusi aipatuko ditut, horiek izango dira klabe, eta batez ere, analisi hori aurretik bat zegoen ere, nahiko argiki nabarmen dira hiru eremu horiek COVID-arekin. Lehenengoa da, tertziarizazioaren prozesua. Bilbon oso argi ikusi duguna. Adela bat ete dago operazio bat, desindustrializazio bat egiteko, jarduera ekonomikoaren aldaketa bat egoteko, hirian beste mota bateko inbertsioak egiteko, eta horrek guztiz aldatzen du paradigma. Alde batetik lanaren esparruan, lan motak jada ez dira egiten ez dira fabrika hundiak, langileak ezin dira antolatu multzo hundietan, atomizazioa gertatzen da hor, eta bestetik ere badago hiria bera negozioerako eta kapitalmetaketarako zela horretan indartzearen hori.
Hortan horrek ero gartzen ditu zeharkako beste ondorio asko, baina bueno, lanaren esparruan hori hori izango litzateke. Bigarrena izango litzateke uberizazioaren fenomenoari lotua, eta hau estrategia bat da, estrategia bat datorrena ere kapital handiak eginda, eta ez da lan mugatzen bakarrik riderren fenomenora. Egia da, riderren fenomena dela esperimentaziorako beste laborategi bat, eta gure hirietan ikusten duguna, ez? Uberizazioak nahi duena da, orain arte genuka lan harremanen esparru hori, erabat dinamitat. Hau da, lehen nola baite lan eremu bat lan, kontratuen bitartez, ba bueno, hainbat antolatzeko edo langileen eskubidea defendatzeko zeuden hainbat konturen bitartez, babes edo berme batzuk zeudenean, hori den aldatu nahi da, eraman nahi da, gure lana nola bain norberaren jabetzara, ez dugu inorentzat lan egiten, guretzat lan egiten dugu, aplikazio batekin, eta horrek ekartzen dena babesgabetaz, oza, aparte de soldatan miserableak, da, babesgabetasun absolutua, zure gain hartzea zure lanak ekartzen dituen arazo guztiak, eta ez egon kortasun oso handia. Eta hori ikusi zen ere, pandemiaren garaian, nola, raiderrak lan egin bat duten bai ala bai, zen bestela, haber norko lan duko zuen autologuota, eta barra asko, ez? Eta, hau dela, nolabait, babesgabetasun horretan eta langile bakoitzeko enpresari kostatzen zaion zera hori, kopuru hori murrizteko eta maksimizatzeko nolabait irabaziak. Eta erugarren izango litzateke, zaintzarekin eta baita ere lan ikusi ezin horiekin erlazionatutako zera hori. Ikusi genituen pandemian non geratu ziren jende nagusia zaintzen zuten pertsona migrante eta emakumeak, non geratu ziren gazteok ematen genituen klase partikularrak edo zaintzen genituen umeak, eta non geratu ziren txapuzilla horiek edo ekonomia sumergida horretan ez bizirauten diarduten gazte eta esain gazte askok ba, bere etxean entzerratua geratu behar izan ziren. Ez? Horre badago realitate bat, eta argi eta garbi ere errefortzatzen ari dena ekonomia eta lan inklusio horrek, ez? Ordan horren aurrean, ba, egia esan da, ez da bat ere erraza, ez lokea horrekin egotea da asko zerrezagoa, baina konformismoa sustatu behar dugu alde batetik, ba, konformismoan inkonformismoa jarri behar diogu, balore horiek erein behar ditugu, bigarrenik, atomizazio horri, banaketa horri, eman behar dizkigu, proposatu behar dizkigu antolakuntzarako mekanismo berriak erantzungo dutela gaur eguneko zailtasun horiei, eta zailatu behar gara sektoreak batzen eta artikulatzen, eta erugarrenik, eta batez ere politika publikoei begira, nola baita horrein, kapitalak nahi duena da, joera da, desregulatu, bermeak kendu, legeak kendu, legeak oztopoak dira, ziurtasuna den diena langilea oztopoak dira, eta guk guztiz kontrako joera ala jo behar dugu, erregulatu behar dugu, bermatu behar ditugu gure eskubideak, jarri behar ditugu politika publikoak prekarizatu horien mesedetara. Orduan, pixka bat oso zabalez daitekeen zehabetatik, baina, bueno, hori da, nire partez igual esan dezakean alta. Bale, bakaixo, arratzaldeon. David. Jarraituko? Bale, horretan ez dituzten problematikan irudi orokor bat ematean saiatuko naz, edo, bueno, azteko garrantzitsua da azpimarratzea ez dituzitza eskubide bat dela. Ze merkantzia moduan erabiltzeko oso ondo gogoraztu nosko eta oso ondo ikien dabe bestiek. Orduan, ala esaten daube bai, EAE-ko etxe bizitza legeak, baita bebai Nafarroakuek, eta parkatuko nosu, baina iparraldeko egoeri ez dozu ondo kontrolatzen, baina, bueno. Etxe bizitza eskubidea aterpea izateaz gain, bizitza proiektua garatzeko oinarrizko eskubidea da, eta fase honetan, gaztetasunaren fase honetan, emantzipazioak dakarren buru jabetasuna lortzeko elementu ezinbestekue da. Datu batzuk ematearen, gazteon lan baldintza prekarioak ez dituzte diru sarrera berme batzuk, oza, finko batzuk bermatzen, orduan ezinezkoa da aurre egitea alokairu bati, edo izan daitekena jabetan hartzeana,
Eta are gehiago emakume gazteontzako soldata arrakala eta lan baldintza prekarioagoak pairatzen ditugulako. Datuek esaten dute, emantzipazio bataz besteko adina 30 urte bueltan dago Hego Euskal Herrian. Iparraldeko Europako iparraldeko herrietan 25 urte, 23, 24 urte bueltan kokatzen denean. Eta horrekin bat ere etxebizitza ereduari ere begiratzea garrantzitsua izango litzateke, izan ere oso errotuta dugu gazteon artean bikotearekin etxea erosi ahal izan arte, osea da hipotekatu arte emantzipatzeko aukera ia estalako existitzen. Eta horrela ere familia eredu patriarkal eta tradizionala sustatzen jarraitzen da, baita ere etxebizitzaren egitura berak horrela ahalbidetzen duelako. Bestalde, etxebizitza merkatuari dagokionez, politika publikoek sustatutako neurriek etxebizitza merkantzia eta espekulatze elementu moduan erabiltzea eraman dute, eta jabetzaren kultura oso errotuta dekogun jendarte baten gaudenez, ja, ibilbide hori, hipoteken eta ibilbidetik etorrita, merkeagoa da erostea alokatzea baino. Baina, klaro, alokatzea izan da sektore prekarizatuenen eskuragarri dagoen aukera bakarra. Orduan, o momentu honetan, alokairu burbuilaren aurrean aurkituta, Hego Euskal Herrian, bataz besteko presioa 960 euro kokatuta. Eta ideia bat egitearen, gazte baten diru iturrien 145 baino gehiago bertara alokairua bideratuta derrigortuta izan da, zen nolako bizitza proiektua garatu ahalko dugu. Hala erakusten dute ere desjabetza kasuak. Lehen hipotekako desjabetzak ziena, orain alokairuzko desjabetzak dira. Eta bueno, parte publikoa ere hor dagoela gogorazi behar dugu, parte publiko administrazioaren jabetzan dagoen etxe bizitza parkea da, eta adibidez EAEko lege honek egiten duena da, administrazioa sustatutako etxe bizitza jada alokairuzkoak izan behar direla, derrigorrezkoak. Amaitu dira VP, salmentazko VPOak, eta amaitzeko etxe bizitza hutsak asko dira. Erabilera gabeko etxe bizitza hutsak asko dira gure herria. Honek dakartzan ondorio batzuk. Gentrifikazioa. Hau da, alokairu prezio altu hauei aurrezin ezin alizetiek, ondoko periferiako herrietara joateak dakarteko ondori moduan. Azte garra bat Donostian. Iparraldean ere asko pairatzen dana. Beste bat, pobrezia, eskutuko pobrezia. Bataz besteko adina 30 urte bueltan baldin badago, honek una familia sostenatzen dagoela zaintza hori, eta bestelan pertsona honek 26 urterekin aldeingo basarien etxetik, RGI-a kobratzen egon liatek edo ze egoeratan aurkituko ginateke. Eta, bueno, holan ja, benetan amaitzeko, proposamen batzuk, eskerretik lantzen ari diren proposamen batzuk aipatzearen, alokairu soziala, hau da, bakoitzaren diru iturriaren arabera alokairu bat izatearen proposamena, etxe hutsei erabilera emateko politika publiko sendoak, alokairu prezioari muga jartzea, parte publikoa handitu eta indartzeko beharra, okupazioa etxe bizitza hutsak dauzen bitartean tresna legitimo moduan izatea, eta elkar bizitza eredu desberdinak sustatzea. Izan ere, aterpea nahi dugu, baina zein nolako aterpea behar dugu. Hau da, Bilbotik. Bai, mi esker, Luisa eta Gaizka, bueno, baita ere ez, sozioekonomikoki edo, bueno, pixka bat, gazteoi, bueno, hainbat eta hainbat arazo edo buruta uste ematen digunein. Galdera bat daukazuentzat, eta da, azken finean, sozioekonomikoki hor kondendatu dituzuen gauza, azken bizi baldintzak, emantzipazioaren aukera, eta baita ere badira, ez? Ez dira gazteen, gaztei zuzenean bakarrik afektatzen izkuten arazoak, baina bai gazteok pairatzen ditugula beste hainbaten artean, ez? Orduan, nola ikusten duzu ez, generazioen arteko, bueno,
elkarketa hori badago aukerarik, arrakala badago eta bakoitza bere aldetik handi joa, bueno, pixka bat hori galdetu nahiko nituzke, ezakit baitere pentsatu zuen horren inguruan edo ez. Bai, osea, egia da, aipatutako kontu hauek ere aplikagarriak direla beste adimatzuetarako eta guztiok gutzen gaituztela. Egia da, eta lehen aipatu da, gazteo garela izuz ere, gure bizitza eraikitzen, bizi proiektu eraikitzen ari garen horiek, ez? Orduan, egia da, oraintxe bertan dauden baldintza horiekin hasten garela gu, eta behar bada, beste belaunaldi batzuk, orain ere, gorriak pasatzen ari den arren, ba, beste baldintza batzuetatik abiatu direla ja de priori, osea, gugaren alabait, beraien gurasoa baino txarrago biziko den lehenaldia hori esaten da. Eta gero egia da, adibidez lanaren esparruan, egia da hau ere ikutzen dituela beste aditarte batzuk, baina gazteo gara lehenengo pertsonan jasaten ari garenak ja lan eredu edo bai, ekonomia berri honen errealitatea, ez? Eta gure gurasoak, gure gurasoen beraien lan bizitzan, pues asko jota bi hiru lan zituzten tokian, guk orain euskagu mikrolan pilo bat, gure segonkortasuna asko zaude handiagoa da, eta gainera hor dago ja beste plus bat, ez? Inexperientziaren aitzakia hori. Gaztea zara, ez lan merkatuan oraindik bat zu ikasi behar duzu, no seke, urtean hor baliatzen da ere gaztetasuna bera, irabazien maximizaziorako, lan eskumerkea erabiltzeko, inesperientzia horretatik, eta bueno, ere aipatu den infantilizazio horretatik, eta gara, eta bizka atorri, oza, egia da guztiago gara mire klasea, baina, no, bueno, prismako zera ezberdinetatik, oza, eta, bueno, nik batez ere, oza, hor, guztien dut, fokoa. Txerizitzai dagokionez, belaunaldi arteko ereduak ere egon badaude. Eta adibide argia da Usurbileko udalak martxan dekon txirikorda proiektua. Hau administrazio publikoak sustatutako proiektu bat da, jabego publikoarekin ere, eta parte hartze prozesu baten bitartez, bai gazte kolektiboa eta bai sarren kolektiboa elkarlanean izanik, ba, elkar, bai interes eta bai beharren araberako programa bat eta proiektu bat eratuz, elkar bizitza bat planteatzen duen eredu bat dela. Izan ere, eta bidez Bilbon, eta bueno, leku Euskal Herri osoen pasatu da moduen, osoikoa da, zar bat, pertsona zar bat egotea etxe baten, eta etxe oso handi baten, eta agian igogailurik ez duen etxe baten, eta bere beharrak beste batzuk izatea. Eta orduan, badaude programa batzuk, zeintzuk, bueno, pues, trukaketa programan oinarritzen diren, eta adibidez, ba, gazte bat bertan jartzea, eta zaharra beste leku batera eramatea, adibidez, txirikorda proiektua, kore sustatzen baitu ere, ba, martxan jartzen duena. Eskatolan. Bai, eta, bueno, beste galdera, baina oso azkar mesedez, urrengo txandara pasatzeko, Unaik egiten diguna da, aupa denoi eta arratsaldeon, ze pentsatzen duzue turismo masiboari buruz. Euskal Herria marka bat bezala saltzen dute, nire aburuz turismo horrek gure herria larriki kaltetu du. Ipar eta ego Euskal Herriko etxe bizitzak oso garesti bilakatu dira, turista beratzen eskuetan utziz. Mila azkar guztioi. Bai, lehen igual paso jate, oso posibilitan joan jatelako. Gentrifikazioa aipatzen abenean turismoa arrazoi nagusietako bat da, eta bai kostaldeko, bai Euskal Herri kostalde osoko herrietan antzeman daitekeen problematika. Eta turismoak zentzu horretan gogor kolpatu da, Donosti, Iparralde, eta baki horretan. Eta, bueno, Bilbon ere ikusten da, ez aldaketa, lehen zelako transformazioa gonden irian. Eta ez du zertan konotazio negatiboa izan behar. Gertatzen da, nor lideratzen dituen prozesu hauek. Eta nori erantzuten ezin interesi erantzuten dioten. Eta, bueno, Bilboren kasuan argi dago turistifikazioak ekartzen duena, aparte de hori, iriaren
eskubideen ukapen bat, zentzu pilo batetan, pues, desegonkortasun bat, denboraldika jokatzearen desegonkortasun hori, ez? Turismoa dagoenea, venga, lana gora. Turismoa dagoena, lana bera. Eta nola sustengatu egitezke bizitza batzuk, ez desegonkortasun horrekin, nola egiko hundi berme bat, ba, bai familia artikin, nire bizitza proiektu horiako horrekin, ez? Aparte, makroeventuek eta motametako lanek, turismoaren motako lanek, ba, zelako lan baldintzak izaten dituzten. Eta bai azken aipamen bat, honekin guztiarekin, desegonkortasunarekin, nolabait mota honetako jardueretan justifikatzen da aldi baterako kontratuen fenomenoa. Aldi baterako kontratua bakarri dolako justifikatuta denboraldi baterako edo gai oso esentzial bat betetzeko, funtzio esentzial bat betetzeko momenturako. Horein, txe bertan, gazteon neuneko lauro eta mar, kontratuen neuneko lauro eta marra berriak, dira aldi baterakoak. Eta hori berez ilegala da. Osa, ilegala da, nola ari diren aldi baterako kontratuek erabiltzen. Zeren berez, kasik apenas ez lirateke aldi baterako kontratuak egongo, ez dago lako justifikapenik horretarako. Gertatzen dena, bereik errelatu bat asmatzen dutela, denboraldika lan egitearena, eta orduan nola baita estrukturalak diren lan batzuk, azkenan estruktural bihurtzen diren lan batzuk, ezaugarritzen dituzte horrela denboraldikakoak, eta horrela gaude gu ere denboraldika kontratuekin eta gure bizitzarekin. Bale, jazta, ja bukatu dugu zuekin lasai egon zaitezkete, Luisa eta Gaizka, mila esker. Eman dugu zuen, bueno, ikuspuntu pixka bat garatuagoa, pixka bat izan da gehiago, ez? Pixka bat gehiago sakondu dugu, ez? Alor sozioekonomikoan, eta bueno, hemendikan bai esatea, bueno, ba EH Bildutikan edo EH Bildu Gaztetikan, bueno, jarraituko dugula edo nik uste dut badela edo izango dela giltzarritako bat, bueno, ba gazteak nahi baditugu, bueno, gaztei ere bizi proiektu bat emateko, bueno, ba gure buruari ere, bueno, saiatu beharko dugula politikak egiten. Eta urrengo blokean sartuko gara, hezkuntzaren blokean, hau Gasteiztik egingo dugu Jokin eta Aitorrekin. Bueno, azken finean, bizi baldintzetaz egon gara, lan baldintzetaz, baina baita ere aurretikan baita ere denok edo gehienok, bueno, ez denok, hezkuntza ibilbidat egin dugu, luzeagoa da laburragoa, baina horrek ere, bueno, nik uste denok markatu gaituela, orduan, bueno, nik uste hortikan baita ere hainbat esperientzia egon daitezkela, eta badera baita ere giltzarri bat, bueno, ba, gure gazte egoera, eta bueno, gaztetasunean ere markatzen duela, orduan Gasteizera egingo du salto, eta ea zer esaten diguten, bueno, ba, hezkuntzaren inguruan. Bai, bueno, ni batxilergoa baitzen eta bueno, ikasle hon ikuspuntutik, pixkat hezkuntzaren gaurko egoera azaltzen saiatuko naiz. Bueno, argi dago guztion dakigunez, ba, hori, hezkuntzak ikaragarrizko garrantzia duela gizartean, izan ere, ba, hori, etorkizuneko Euskal Herria gurea izango baita. Eta, bueno, uste dut, ara ere, gaurko hezkuntzak ez duela berez pertsonak ezitzen, ez dakit, eta zantzako, hau da, adibidez, oso ondo dago matematika, gaztelania, dena delakoa ematea, baina uste dut garrantzia eman beharko genukeela pixkat nolabaiteko balore horiek pixkat gizarteratzen edo heziketan sartzen. Uste dut etorkizunean gizarteak izango dituen baloreak guk gaur garatzen ditugunak izango direla. Orduan alde horretatik uste dut indartu beharko litzateke da hezkuntzan ba hori bermatzea. Aipatu nahi nuke ere, hezkuntza sistemanek zoritzarrez lehiakortasunera eramaten gaituela ikasle. Hau da, azkenean unibertsitatean sartzeko eta bar, nota bat eskatzen digute, eta nota horretarako ba, besteekin lehiaketean sartzen gara. Orduan honek individualismo batera eramaten gaituela esango nuke, eta komunitatean pentsatzea saiesten gaitu edo ez diguzten nolabaiteko komunitate hori sortzea. Egoeraren bat azaltzeko adibidez, ba, hori nik hamarreko bat eta berak hamarreko edo
guztiko lortu nahi badu, agian nik bi aldiz pentsatuko dut laguntza edo ez, azkenen lehiaketa bat, zoritxarrez lehiaketa bat delako. Bueno, hau zerratik gertatzen da, biogara hori zerratik gertatzen dira, baina nire ustez ikasle honitza ez dalako entzuten, beti gauden hori baita aldarrikatzen hori. Gure hitza kontuan hartzeko eta azkenean gu garela hezkuntza honen protagonista nagusiak, gu apaiz gara hezkuntza jasotzen duguna, eta gure beharrak edo ez dira ere zentzun. Uste dut horretarako ere lehen aipatu dut bezala elkarlan bat sustatu behar dela, azkenean gu badaukagu zer esana, eta badaukagu nolabaiteko iritzi bat, askotan ere lehen aipatu dabe bain infantilizatzen gaituztela, baina nik uste dut ere ikasleriak iritzi bat daukala, eta gai dela, ba hori, elkarlan bat sustatzeko, eta nolabaiteko ondorio batzutara iritzi, eta hezkuntza benetan, gure tamainera, eta batez ere, gizarte hobea bat ere ikitzeko modura jartzeko edo. Bueno, eta jamaitzen joateko, argi dago, egoera honek guztiz kaltetu gaitu eda ikasleak. Azkenean, adibidez adibidea bat jartzearen, ratioak, ja pandemia bainoaren oso handiak ziren, adibidez, ni horten hori tamar gaude klasean, eta azkenean kalitatezko hizkuntza bat edo klase bat jaso bat izateko, uste dugu benetan gutxik jende gutxiagoko klaseak beharrezkoak liratekela. Eta horretan sakonduz ere, arazoetan, ba, adibidez, kontrol soziala uste dugu gerozetan diagoa dela, eta honek infantilizazioa dakar, eta azkenean ikasleok ere nolabait hori erantzuten diogu, eta uste dugu ez bagaituzte helduak bezala tratatzen, ba guk ere ez dugu heldutasun puntu hori lortuko. Eta amaitzeko ja bai aipatu nahi nuke ere hezkuntzak kritikotasun puntu hori garatu beharko lukeela ikasleongan, eta gaur egun hori baztertu egiten da erabat, osea nahi gaituzte nolabait sistema honen mesedetan jarkongo dugulakoan, eta horregatik individualismoa eta berekoitasuna garatzen da. Eta bueno, ja honekin uste dut jamaitu dara eta pasako dut da Jokin. Bueno, ekaixo, atzaldeon. Nik hitz egingo dut ikerketa eremuaren inguruan, igual hezkuntzan beste lotuta dagoena, baina hezkuntzan beste esparru bat da. Eta, bueno, gaurko egoera zindan azaltzeko eta kritika bat itxeko dut bai, nire posizinotik. Bueno, uste dut, ikerketa eta unibertsiaren munduan inguruan hitz egiten azten baldin bagara, derrigorrez aipatu behar dugula Bolonia plana eta Bolonia planekin gertatu zena, ez? Azkenean neoliberalismoak lehen Bilboko kideek aipatu duten bezala, ba, bere atzaparrak toki guztietan sartzen ditu eta hezkuntza nion bebai sartu zeo. Eta, bueno, orduan Bolonia plana golazo bat izan zen Ezkerrari sartu zioten, hau diskurtso erdi progresista batekin, eta pizkat bilatzen zegoen zen, unibertsitate mundua edo ikerketa mundua lan merkatura egokitzea, ezta? Eta horrek ondorio diferenteak eduki ditu. Alde batetik, unibertsitatean ikertzen dena eta estatuak publikoki finantzatzen dabena eta enpresa handien interesen arabera, bai? Adibidez, txertoekin garbi ikusten da, ezta? Jartzen dira bere kapazitate zientifiko eta ikerlari guztiak txarto bat sortzera eta gero hori enpresa zehaztatzuk patentatzen dute eta hortik edetekin atera. Ez da pizkate kolaborazio publiko-pribatuaren trampa, non edetekinak baldin badaude, edetekinak privatizatzen diren eta kostuak baldin badaude, kostuak sozializatzen diren, ez da. Orduan, ikerketa talde eta aurkeztu behar dute hiru edo lau urtean behin, egingo duten proiektuak eta gero estatuak erabakitzen du, ea hori den errentagarria edo ez, esaten dute gizarteari aplikatuta, ez da. Orduan, horretak arrondoretako bat da,
analisi sakonerako eta gure herriari begiratzeko, ba, geratzen dela baliabide gutxiek. Gero, beste ondorioetako bat izan zen, graduetara pasatzea, orduan, gradu batek, gaur egun, bakigu gaztiok ez goazela inora edo ez baitu ustela inoen hartzen, eta orduan derrigortzen gaitxue, bideratzen gaitxue, masterrak egitera, ez da? Eta, masterrak, ba, gehiago ordaindu behar da, urte batekoak edo bikoak dira, eta hori nahi dute, ba, bueno, produkzio, turbokapitalismoan produkzio batean sartzea, ba hori, alik eta espezializatuen egoteko, baina aileraz eta gehiago ordaintzen, ez da. Eta, bueno, orduan nik uste dut, lan merkatura egokitze hori akats bat dala eta horre eragin bat dugula, ikerketaren eremua bestelako espazio bat izatea bilatuz, ba hori, batez ere, gaur egun ditugun erronka sozial eta ekologikoekin eta gure mendean eskatzen digun beharrekin konektatuko dabena, ez da? Hau da, ezin dugu bilatu ba, ikasleak, bueno, ikerketa munduan ibilbide bat egin nahi dutenak, ba, egotea publikatzen aldizkari zientifikoetan etengabe ba, ia, urtean hiru lau paperekin inorrek irakurriko zituenak eta ba, denbora ez diote eskaintzen ba, gure ez dakit behar sozial berehalakoei edo benetako interes berezi bat pizten duten gai ez da. Orduan, bueno, nik uste hor dagoela ikerketa ere more erronka. Eta, bueno, bukatzeko bai, esan nahiko neban, askotan hezkuntza inguruan hitz egiten dugunean eta hezkuntzari erantzen zaio guztia aldatzeko gaitasuna izango balu bezala, ez? Ba, hori dana hezkuntza landu behar da, edo zein gairen inguruan, ba, esaten da, ba, hori hezkuntza landu ezkero ja, ez, ikasle ikasiko dute eta gizarte hobet eta justuago bat eta iritsiko gara. Eta nik uste, balantza aterantziz dala, ez? Lehenengo sortuko da talian eta nizartian olatu zabalera aldatzaile bat, eta hezkuntza batu egingo da prozesu horretara, baina ez da hezkuntzatik taupatuko gero gizartea, ez? Eta hori esan da edukatzen dut. Bai, mi esker, Jokin eta Aitor, zuen, bueno, ba, pixka bat, hezkuntzaren inguruko ikuspuntu hori, ba, bueno, ba, gurekin partekatzeagatik, azkeneko horrekin gelditzen naiz, ez? Azken finean, bueno, gu eragin dezagun baita ere gizartean, gero hezkuntzara salto egin dezan. Eta orain, azkeneko blokera saltuko dugu guk ere, eta azkeneko blokea aisialdiarekin zer ikusia duena, ez? Bueno, azkeneko urtean batez ere, ez? Bueno, COVID egoera dela eta, bueno, gazteon aisialdi ere dua ez baian jarri da, hainbat lekutatikan, bueno, murrizketak dela eta abar. Orduan, bueno, aisialdia bada gaztetasunaren, bueno, ba, baitare beste alorretako bat, eta orduan, bueno, erekin gurekin dauzkagu Iratxe eta Izea, orduan, bueno, ba, beraiek itzen godi gute aisialdiaren inguruan, aisialdi ereduak, eta gazteok, bueno, ba, aisialdi eredu horrekiko zet daukagun harremanetatik. Orduan, zuena da hitza. Bale, arratsaldeon. Bueno, guk bi zatitan egingo dugu, ni lehenengo zentrauko naz gehiago argazkian eta gero Aizea pizkat proposamenetan. Eta aisialdiaz baino, pues, nahiago izan dugu hitz egin sozializazioaz, hau da, pues, lana edo enplegu ere mutik eta hezkuntza formaletik harago geratzen den guzti horretaz. Ba, izan ere, pertsona gara izaki sozialak eta, bueno, pues justo gazte mailan ikasketa prozesu pio-pio bat bizi ditugu. Osa, gure bizi proiektua eraikitza ez da bakarrik etxe bizitza bat eta lana eskuratzea eta bikote bat, da ikastea maitatzen, da baloreak ikastea, da gure sexualitatea ezagutzea, da, pues bueno, autokultural batzuk egitea eta uste dugu guzti horri erreparatu behar zaiola. Bizi garela sistema batean, ez, pandemiaren aurretik ere bizi garela sistema batean, ulertzen dituena pertsonak
lan indar eta kontsumitzaile bezala, eta beraz, eremu guzti hauei kentzen zaiela balio politikoa, eta beraz, politikaren erdigunean, bueno, ez daudela kokatuta, naiz eta komunitateak birsortzeko gaitasun oso handia duten eremuak izan. Eta beraz, pues bizi ditugula oso modu individualizatuan, eta gainera askotan kontsumoari lotua, eta beraz, pues dira, kapitalistentzat edo bueno, aberatzentzat, pues aberastasun iturri bat ere bai. Pandemiak edo bueno, COVID-19ak pues areagotu du hori edo behintzat egin du super ikusgarri. Alde batetik pues sozializaziorako dauzkagun espazio nagusi gehienak mugatu dituelako, eta pues kasi eduki ditugun sozializazio esparru bakarrak izan direlako lanaren edo enpleguaren eremua eta hezkuntza formalarena. Pues aurreko udan ez direlako udalekuak egon, jaiak ez dira egon, aizialdi taldeen jarduera edo gaztetzen jarduera mugatu da pilo bat, eta gainera esanguratsua dena ez da ulertu alternatiba bat eskaintzeko eremu importante bat bezala, ez? Pues bueno, lana galtzen baduzu, pues pentsatu behar da modu bat, ez? Gero baloratuko dugu egokiak izan diren edo ez, baina hor sartu gabe, eremu honi ezaio ez da alternatiba bat ematearen beharra planteatu. Eta horrek eragin du, pues bizi behar izatea are modu individualagoan, gainera zuzeneko harremani gabe, pues telematikoa, kontsumitzen, eta guzti hori. Eta beste alde batetik, edatu da gure bizitzan, heldua figura autoritario bat bezala, pues askotan mugatu duena gaztetasuna den esperimentazio prozesu hori eta ikaste prozesu hori, ez? Porque lanean daukazu jefea, eskuntzan, ba, eskolan edo dena delakoan irakaslea, gero etxean denpora pio bat eta gurasoak, kalean polizia, medioetan pues ere guri buruz hitz egiten, ez? Eta figura disiplinatzaile hori pues askoz ere zorrotzago bizi izan dugula gure gainean eta determinatu gaituela askoz ere gehiago. Horren aurrean, pues ez kentzen zaionean balio politiko guztia, pues bueno, geratzen da behar bat denez pues alden bezala solventatzea, pues askotan eskutuan, kasi klandestinoa izango balitz bezala. Eta, bueno, ba, gero ikusi ditugu pues, jaialdia gazteenak, kezi mozkortu dira, kezi iztakinon geratu dira, kezi lau baino gehiago, baina, klaro, ez denean egiten horren kudeaketa politiko bat, pues, geratzen zaiguna da hori, ez? Eta horrek eramaten hau, urrengo puntura, horrela pizkatarin, dela kriminalizazioarena, ez? Horren ondorioz. Eta askotan, kriminalizazioa ondorio bezala aurkeztu zaigu, ez? Hau da, egiten dugunaren ondorio bezala, baina igual izango zen interesgarria kausa bezala ere aztertzea. Hau da, estigmatizatzen baditugu gazteak, kontrol sozial oso handia esartzen badugu euren gainean, eta behar horiek ez baditugu aztertzen eta ez baditugu kolektiboki jorratzen eta ulertzen arazo bat direla, ez? Hau da, lehenengo baldin badago kontrol soziala, lehenengo badago stigmatizazio hori, nola ez dira gertatuko horrelako reakzioak, ez? Kentzen bazaigu erabakimena, kentzen bazaigu autonomia, kentzen bazaigu aitortza gaitasun batena ulertzeko egoera zail bat dela pandemia, eta elkar zaindu behar dugula, guzti hori kentzen badigute, ez bazaigu aitortzen, ba nola nahi dugu jardutea, ez? Beraz, guzti hori pues agian revisatu beharko genuke, ez? Eta gazteak ulertu sujeto bezala. Hori ideia nagusi bezala. Eta bukatzen joateko nire zatia, ez? Pues bueno, laburtzeko pandemian gertatu dena aparte de baliabide materialen suntzipen oso handi bat ditugunak azaldu dena, autonomiaren eta kolektibo bezala garatzearen aukerak guztiz murriztu zaizkigula. Horrek eragin duela un malestar general, osea, antsietate kasuen igotzea, depresio kasuen igotzea, eta orain arte arazo hauei ezin ikusi egin diegu eta galdetu beharko diogu gure buruari datozen urteetan zer egingo dugun.
arazo hauek eukitzen ari garen gazte guztiekin, eta hori bai da erronketako bat, ezin duguna ezin ikusiaren egin. Eta bigarrena, ukatzeko, da ikuspegira aldatzaile batetik ulertzen badugu pertsonak ez direla bakarrik lan egin eta kontsumitzeko sujetoak, ez, ulertzen baditugu pertsonak modu integralean, pues hasi beharko garela galdetzen eta kudeatzen pandemia lusatzen ari den honetan, pues non ikasten ari garen maitatzen, ze kultura kontsumitzen dugun, nola ikasten ari garen harreman sexualak eukitzen, nola ikasten ari garen ondo pasatzen, haserretzen, kontsumitzen, drogatzen edo ez drogatzen, porque guzti hori gertatzen ari da, eta aldugu obiatu edo kudeak eta politiko eta kontziente bat egin. Eta horrekin hitza emango dio eta izeari. Vale. Ba, bueno, behin hau guztia ja iratxeka salduta, ni pizkat hitz egingo dut, ez? Eta honen guztiaren aurrean zer egin aldugun edo zer egin behar dugun. Eta, bueno, igual aipatzeko, ez? Lehenik eta behin, ba, titular bezala, garrantzitsua dela politikak helduen ikuspegitik bakarrik ez egitea. Hau da, goazen aztertzera zein den errealitatea eta gaztetasunetik ere goazen politikak egitera. Orduan, etengabe ari gara errepikatzen osasuna eta bizitza erdigunean jarri behar dugula, eta hau argi daukagu. Baina osasunaz ari garenean ez da bakarrik osasun fisikoa, osasun emozionala ere bada, eta beste hainbat osasun mota ere barne bildu behar ditu osasunak. Eta bizitzaz ari garenean ere ez da bakarrik lan eta ikastea, ez, gure bizi proiektuak beste hainbat ardatz ditu, eta ardatz horietako gako nagusietako bat, ba, sozializazio prozesuak, harremantzeak eta aisialdia izango liratezken. Orduan, guzti honi garrantzi berezi bat eman behar diogu, eta aipatzen duguna da, ez, behar dugula kalitatezko aisialdi eredu bat. Eta kalitatezko aisialdi eredu ontarako beharrezkoak dira bitartekoak. Bai, instituzio publikotik eta baita komunitateak elkarren artean ere eraikitzea. Orduan, kalitatezko aisialdia zari garenean, ez, ba, bueno, luzerako eukiko genuen, baina, bueno, bai aipatzeko, ez, kalitatezko aisialdi harremanak ez ditugula pantalla baten atzean eraikiko, ez ditugula bakarrik etxean eraikiko, beharrezkoa dela elkar ezagutza, egotea, elkar harremantzea. Honez gainez, aisialdi horren erdigunean plazerra eta gozamena egon behar direna, guztiona eta berdinzaleak izango direnak, eta bestalde batetikan ere, ez, prozesu merkantilista horietatikan kanpo kokatu behar ditugun aisialdi eredu batzuk. Eta aisialdi eredu hauek eta sozializazio eredu hauek gazteok adostu behar ditugu eta eraiki behar ditugu eta pentsatu. Eta horretarako, ez, kolektiboki eraiki behar ditugu gure artean, lehen esan bezala, ez, gurasoek edota irakasle edota abarrek erabaki beharrean gugaitik, ez, guk erabaki behar dugu kolektiboki. Eta horretarako espazio batzuk behar ditugu. Pentsatu behar dugu elkarrekin espazio batzuetan zeintzuk diren gure ereduak eta horretarako ze bitarteko behar dugu zen eta bitarteko horiek ba, instituzio publikoei edo eta beste 11 espazioei ere eskatu behar dizkiegu. Orduan, bueno, argi geratzen dena da gaur egungo gizarteak sozializazio prozesu egoki bat burutzeko, ez, gabezia estruktural batzuk badituela, ez, modu egoki batean harremantzeko, edota sexualitateak modu anitz eta gozamenezko eta berdinzale batzuetan eraikitzeko, ez, estrukturalki behar konkretu batzuk ditugula. Orduan, horretarako, ez, modu kolektiboan aurre egiteko erramienta batzuk behar ditugu, baina hauek kokatu beharko genituzken nire ustez, ez, epeluzeko estrategia baten baitan. Nun benetan, gure bizitzak erdigunean jartzeak zer dakarren pentsatu beharko genuken, ez, eta epeluzerako prozesu horretan pentsatu beharko genuen instituzioek ze karril buretu beharko lituzketen, ze espazio zabaldu, ze mekanismo, tresna eta bar, eta bestalde batetikan, ez, gazteok ere ze bide burutu beharko genuken. Orduan, bueno, epe luzeko hausnarketa eta estrategia bat pendiente daukagu, baina alanda ere, epe motzean, ez, bagabiltza lanean eta hainbat urratxere eman behar ditugu.
Orduan lehen esan bezala ez, espazioak behar ditugu, eta sortzen ari gara ere, ez? Aizialdi taldeak, gazte asanbladak, jaiak antolatzeko espazioak, eta hauek benetan garatu alizateko, eta benetan aurrera urratsak eman alizateko, behar ditugu mekanismoak. Hauek badira azken finean, ez? Bizi eredu berri horretara bidean urratsak ematen dabiltzan kolektiboak. Honez gainez, gazteok kaleak hartu behar ditugu, ezin gara etxean gelditu, benetan gure artean sozializatzeko eta harremantzeko garrantzitsua da hau, eta jakin badakigu ez, kontrol soziala nagusitzen ari dela, eta indar polizialak ere nagusitzen ari dela, orduan garrantzitsua da epe motzean ere, kontrol sozial guzti horri eta indar polizialari ere aurre egitea, eta epe motzeko estrategia bat eskatzea. Eta bestetik ez, pizkat instituzioek udaletxetik edo eta beste hainbat kolektiboetatik ere tresnak eman behar dizkigute jaiak antolatzeko, gazte asanbladak beharrak dituenean eskaintza bat egiteko, gaztetxeetan gaztetxeei berein bidea egiten usteko modu azke batean, eta bueno, badago bide luze bat, eta gazteok ere badakagu erantzunkizun bat, eta bueno, modu seguro batean, baina kalera atera behar gara, antolatzen jarraitu behar dugu, gure artean harremantzen, modu presentzialean egin behar dugu hau guztia, eta elkar zaindu behar gara, elkar ikutu behar dugu, jolastu gure artean, eta benetan harreman osasuntxo batzuk garatu, eta bueno, dakaguk erronka handia, eta guzti honi bebai balio politiko bat eman behar diogu, ze hau ere politika egiteare bada. Bueno, ba, eskerrik asko Iratxe eta Izea emandako azalpen guzti hauengatik eta bueno, batez jartzeagatik erdigunen gure interesak eta beste behin ikusi deu asanblada hontan ere, ba, izugarrizko garrantzia hartzen duela gure egunerokoak, izugarrizko garrantzia hartzen dutela gure bizipenek eta gaur ikusi dugu ez daukagula agian errez eta magikorik etorkizuna irudikatzeko momentua, baina gaitasuna dugula etorkizuna irudikatzeko behintzat, eta badakigula jarraitu beharreko pausoak zein diren. Ikusi dugu ere, zetz esaten digutenen aurrean, gazteoi isiltzeko eskatzen digutenen aurrean, badaukagula aukera, badaukagula errealitate anitz bat, aukerak ematen dizkiguna proiektu oso bat maiganean jartzeko, eta bueno, azken hilabeteetan eta asteetan, EH Bildu herri-zerri ibili da, modu telematikoan izan balin bada ere, herri batzarrak egiten, eta txoritxo batzuk esan digute, ba, hor komentario batzuk izan direla, ea gazteak non ote gauden galdetu dutela helduagoek, nola ez? Eta argi eta garbi erantzun dezakegu gaur, badakigula non gauden, badakigula zertan ari garen, hemen gaudela eta proiektu gurea ere badela, besteen abezalaxe gurea dela, urratsak ematen jarraitzeko pres gaudela. Eta azkenik esan nahiko nuke, batzuk triste nahi gaituztela, triste batzuk triste nahi gaituztela, baina gu gaur irri egiteko nahikoa gaitasun daukagula adierazi dugula gainera, eta beste alde batetik ere esan nahiko nuke eta eskerrak eman nahiko nizkieke EH Bildu osatzen duten gazte guztiei, EH Bildu erreferentzia politiko bezala daukaten gazte guztiei, izan ere guk badakigu eta gu oso kontziente gara herri honentzat proiektu bat daukan bakarra EH Bildu dela, eta herri hau etorkizuna marraztuko duen bakarra, herri honetan etorkizuna marraztuko duen bakarra gu garela, guk daukagulako gaitasuna, guk dauzkagulako gazteak, eta guk daukagulako proiektu politiko oso bat herri honi eskaintzeko. Eta Euskal Herrepublika gurekin egingo dela, guretzat egingo dela, eta benetan gu bai irabaztera goazela. Eta besterik gabe, ba, gaurkoa asanblada parte hartzailea behintzat amaitutzat emango genuke, eta oraingo honetan ba, David Mangado eta Izar Hernandok ondorioak aurkeztuko dizkigute, ez soilik gaur ateratako ondorioak, gazte prozesu oso baten ondoren, ba, izan ditugun ondorio politikoak eta aurrera begirako erronkak azalduko dizkigute. Mila esker erregoateagatik. Vale, bueno, ba, esan du Eraitzek tokatu zaigula guri itxiera ematea asanblada arraro honi, ez? Agian bai esatea, Haizeak azkeneko hitzartze honetan bota duenetik,
daramagula asamblea guztia ez eskerrak ematen bai parte hartzaileei, bai bueno, pantailaren aldean beste aldean dauden hainbeste gazteei. Eta igual baita ere esatea tokatzen zaigu sentitzen degula, bueno, pues formatu honetan egin beharra bera ere, ez? Gustatuko litzaigukelako beste modu batean egin alizatea eta saiatuko gera lalik eta azkarren, ba bueno, presentzialtasun hori berreskuratzen uste degulako horrek ematen ditula beste berme batzuk ere parte hartzaietasun hori bermatzeko dela behin eta berriz ere asamblea honetan atera den ideia, ez? Gazteok egon behar dugu, gazteok hitz hartu behar dugu eta gazteok izan behar dugu ba guri eragiten digun horren bueno, ahotsa eta erabakia, ez? Orduan, ba bueno, zentzu horretan barkamena eskatzea edo bueno, esatea mintzat guri ere gustatuko litzaigukela asamblea honek beste formatu bat izan balu, ba agian koherenteagoa esaten ari geran eta aldarrikatzen geran parte hartze horrekin, ez? Eta bueno, hori esan da, itxiera emateko egingo dugu pixka bat atzera. Ze, bueno, asamblada, gazteon asamblada deitu diogun itzordu hau, ba, bueno, gaur hasi eta bukatzen da, baina egia da, honen atzean badagoela bide bat, ba, bueno, hilabete batzuk atzera gotik hasten dena, ez? Eta, bueno, hori hasi zen, eta egin genuen abenduaren 19an, lehenengo gazte batzar telematikoa hori ere, eta hor besteak beste saiatu ginen, bueno, diagnostiko konpartitu bat egiten EH Bilduk gazteremoari begira egiten duen horren gainean, ez? Ezte funtzio dagozkio EH Bilduri gazteremoari begira, horietatik zeintzuk betetzen ari gera egoki, zeinetan ditugu txuneak eta beste bide batzuk edo beste norabide batzuk arakatu beharko genituzken, eta bueno, ba, esan bezala hori abenduaren 19an egin genuen, saiatu ginen modu konpartitu batean egiten, telematikoki izan bazen ere, eta iritsi ginen ondorio batzuetara, egia dauki genuela tartea, ba, bakoitzak bere kezkak eta proposamenak mahai gaineratzeko, baina egia da, nahiko erresa dela, asamblada horren aktak begiratuta, eta asamblada horren lantaldeetan, eta parte hartu genuen nontzat, nahiko erresa dela ondorio argi batzuk ateratzea, ze EH Bildu osatzen dugun gazteon sentipenak, ba bueno, errepikatzen dira zentzu batean edo behintzat gazte izateari dagokion horretan, ez? Eta beraz, botako ditut zeintzuk diren guk asamblea horretatik atera genituen ondorio nagusiak, horiek oinarri bezala hartuta diseinatu ditugulako gaur orain David eta biok egingo ditugun proposamen, aurrera begirako proposamen edo bueno, norabideak behintzat. Bueno, adostasun orokorrak edo titularrak hirutan laburbildu genituen eta horrela botako ditugu aurrere. Batetik, EH Bildu garatzen dituen gazte politikak zegia dagor azken urteetan lan handia egin dela eta ba, aurrera eraman ahal izan dituela EH Bildu gazteon bizitzetan eragina dituzten zenbait egitasmo, baina egia da egitasmo eta proiektu horiek nahiko autonomoak, ez? Nahiko modu autonomoan garatu direla. Eta bueno, ba, horrek esan nahi du horren atzean, garatu diren egitasmo hoien atzean badagoela intentzio eta lan handi bat, baina era berean intentzio eta lan on horren menpe soilik daudela eta ez daukatela norabide eta hausnarketa komun bat eusten dituena eta bultzatzen dituena, ez? Hori bazen lehenengo titular nagusia bestetik, eta gehiagoia begiratuta EH Bilduren kanpora begirako proiektziora eta erreferentzia desberdinetara, ba bai ateratzen zen eta errepikatzen zen askotan EH Bilduk orokorrean gazte referentziari dagokionean, ba bueno, nahiko pobre gaudela oraindik ere, ez? Eta zentzu horretan, ba zein gazte eremuari begira, zein proiektatzen den, nola, noiz proiektatzen den, ba hori guztia ausnartzea badagokiola gazte hori ere, ez? Eta hirugarren adostasun edo titularra bazen orokorrean, ba bueno, EH Bildun parte hartzen dugun gazteok ez daukagula gazte bezala parte hartzeko espazio espezifikorik, zeinetan elkartzen geran eta elkarrekin ausnartzen dugun eta konpartitzen dugun, ez? Orduan, horiek ziren pixka bat ikusten genituen utxune edo, bai, utxuneak.
Eta horiek oinarri hartuta esan dudan bezala egin ditugu orain botako ditudan proposamenak, nolabait esatearren egia da proposamen oso orokorrak direla, baina bueno, nahi genuen markatu behintzat proposamen hauekin bide horri edo ambizio bat, bide horri bat urratzeko behintzat. Eta proposamena ere hirutan banatzen da, ba, bueno, titular bakoitzari erantzuten proposamen bana egin degulako batetik. Gazte politikak norabidetzearen zentzuan. Esan duan bezala, aitortza bat egitea dagokigu EH Bilduk azken urteetan egin ahal izan dituelako proposamenak gazteon bizitzako betu dituztenak, eta bueno, emaitza batzuk badaude hor oso txukunak eta hori dagokiguna aitortzea eta zabaltzea eta adibide bezala hartzea beste herri batzuetarako, baina era berean, ba bueno, lehenago ere aipatu dut, ez? Proposamen horiek oso modu autonomoan garatu dira, oso menpeko batokian tokiko zinegotzi edo arduradunaren intentzio onera, eta horrek, ba bueno, aitortza bat egitera bagaramatza. Ze esan nahi du, badagoela EH Bilduren baitan gazteon bizitzetaz oso arduratua dagoen arduradun eta militante asko, baina era berean, ba bueno, badagokigu ere esateak ide hoien konpromisoa zaratago, behar degula euskarri sendoagorik gazte politikak aurrera eramateko, ez? Eta beraz, zentzu horretan, guk dioguna da gazte politiketaz hausnartuko dutenak gazteok izan behar degula. Gazteon bizitzetan eragina izango duten neurri, proiektu eta egitasmo ez hausnartzen dutenak gazteok izan behar degula. Eta beraz, gu izango gara hemendik aurrera hori egingo degunak behintzat termino orokorretan. Gero egia delako baldintzak oso ezberdinak direla tokian toki, beharrak ere aldatzen dira tokian toki, eta malgutasun hori ulertzen eta errespetatzen dugu. Baina bai uste dugu gazteok izan behar garela gazte politiken inguruan norabide eta irizpide orokor batzuk behintzat adosten eta erabakitzen ditugunak. Eta era berean EH Bilduk ba, bueno, konpromiso bat hartu behar duela gazteok hausnartu eta erabakitako norabide eta irizpide orokor hoiekiko, ez? Hori gazte politiken norabideari dagokionean. Bestetik aipatu dudana gazte, bueno, EH Bilduren proiektzioa eta gazte referentziak. Egia da eta atera da lehenago ere asanbladan zehar, ba bueno, uste degula eta konbentzituta gaudela EH Bilduk ordezkatzen duela gazteriaren bozka Euskal Herrian. EH Bildu delako gazteongan gehien, bueno, gazteongan errepikatzen diren eta hegemoniko bilakatzen ari diren balio eraldatzaile eta aurrerakoi batzuk, ez? Zergatik, ba, bueno, EH Bildu delako Euskal Herrian eraldaketarako eta burujabetzarako nahi hori ordezkatzen duena, eta beraz, gu sinistuta gaude, bueno, gazteriaren bozka EH Bildurena dela. Baina egia da baita ere, horrek ez duela itzulpen bat oraindik EH Bilduren aurpegian. Nola baita esateagatik, ez? Eta guri badagokigu lan bat egitea EH Bilduren aurpegia eta EH Bilduren ahotsa gaztetzeko. Eta beraz, konpromiso hartzea eta erabakitzen degula, ez? Hemendik aurrera hausnartuko degula EH Bilduren gazte referentziak nolakoak izango diren, zeintzuk izango diren, noiz garatuko diren. Hori guztia hausnartuko dutenak gazteok izango gerala hemendik aurrera, eta honekin bai azpimarratzea dagokigu hausnarketa honek ez gaituela eraman behar gazte floreroak toki guztietan jartzera, ez? Kontrakoa, guk diseinatu behar dugu gaztea ahots horrek zer esaten duen eta nork esaten duen gaztea ahots hori, ez? Besteak beste, lehenago aipatu ditudan, gazte politika horien bozgorailu izango direnak gazteak izan behar garelako. Eta azkeneko proposamen edo konpromisoa nolabait esateagatik, eta agian dena gainera palpableena edo ukigarriena botatako erabaki guztiaren artean, ez? Eta da, EH Bilduren baitan gazte espazioak sortzearen beharra eta erabakia. Bueno, esan dut, ez? Gazteok EH Bilduren baitan batzutan galduta sentitzen gerala espazio helduen baitan. Eta honekin ez dut esan nahi, espazioetan parte hartzeari utziko diogunik. Kontrakoa, gazteok parte hartu behar dugu EH Bilduren ohiko espazioetan, eta hortik ere eragin behar dugu gazte ikuspegitik
eta ikuspegi kritiko batetik, baina ikuspegi propositibo batetik, ez? Orduan, esateak gazte espazio espezifikoak sortzera goazela, ez du esan nahi espaziorek horretan parte hartzerari utziko diogula, baizik eta sortuko ditugula espazio batzuk, emango digutena nolabaiteko babesa, gero espazio orokorretan parte hartu alizateko, ez? Eta bueno, hori guztia esan da, zehatzera nijoa, gaztegune bat proposatzen dugu guk. EH Bilduko gazteon erreferentziazko espazio izango den gaztegunea, bueno, jada ibilbide bat daukan emakumeen gunea ere adibide bezala hartuta, ez? Eta beraz izango litzatekena gazteon hausnarketa propioak emateko erreferentziazko espazio nagusia. Eta konkretua gora joan da, bueno, ba, irudikatzen dugu gutxien ez ikasturtean pare bat alditan deituko dugun espazio izango dela gaztegunearena, eta izango dela EH Bilduko gazteontzat elikadura politikorako gunea, hausnarketa konpartituak emateko gunea, eta baita ere erabaki gunea, bereziki gazte politiken inguruan. Erabakigunea diodanean, badakit, eta lehenago ere aipatu dut, ez gerala ari, ba, bueno, zehaztasun guztietaz, baina bai behintzat, irizpide orokor eta norabide orokor batzuk erabakitzeaz. Eta horretarako gainera, are zehatzagora joan da, tresna konkretu bat ere irudikatu dugu dekalogoa deitu dioguna. Eta bertan jasoko lituzke, ba, bueno, hausnarketa horien ondorio izan diren, hautatutako borroka izarrak, proiektu aipagarriak edo adibide diren proiektuak eta lehentasunezko ildoak, ba, ulertzen degulako gazteon bizitzetan gai batzuk, ba, bueno, modu berezian eragiten dutela, ez? Eta hoiekiko, ba, proposamen garatuagoak eduki behar ditugula gazteon bizitzetan eragin nahi baldin badugu. Eta bueno, ba, hori da pixka bat proposamena. Egia da, ba, bueno, Augustia Kongresuaren baitan depositatzen degula, ez, proposamen hau, eta irailetik aurrera gaztegunearen eta aipatutako eta asamblea honetan atera diren hausnarketa guztien inguruan garapen bat edo bide bat jorratzeko konpromiso hartzen degula irailetik aurrera eta bereziki, ba, bueno, ikasturtearen lehenengo zati horretan. Baita ere aipatzea guztionen kudeatzaile, ez, edo egunerokoan guztionen dinamizazioa gazte idazkaritza den markoan kokatzen degula, ba, bueno, esandakoa gaztegunearen antolaketa eta dinamizaziorako, baina baita ere harremanetarako edo egunerokoan suertatu daitezken bestelako lanetarako, baina erreferentziazko gune nagusi bezala gaztegunea irudikatu nahi degula hemendik aurrera. Zergatik, bueno, eraitzek esan du eta azpimarratu nahi dugu berriz ere, guzti hau egiten degula, ulertzen degulako EH Bildu, bueno, sinisten degulako EH Bilduren proiektuan, uste degulako EH Bilduk daukala oraina eta etorkizuna herri honetarako, eta hori horrela izango da, ba, beharrezkoa gaituela gazteak EH Bilduren proiektuak, ez? Gure freskotasuna, gure indarra, gure rebeldia, eta horregatik, ba, bueno, horregatik egin ditugu proposamen hauek, baina bereziki konbikzio bat eta asmo bat eta esatea gatoz dela espazioak hartzera EH Bilduren baitan ere. Bai, eskerrik asko Izar, arratsaldeon guztioi. Pues bueno, como bien ha comentado Izar, ¿no? Que nos hubiera gustado que hubiera sido una asamblea de forma presencial, pero bueno, las circunstancias pues una vez más no nos lo han podido permitir. Así que bueno, como muchas recordaréis, pues el pasado 19 de diciembre realizamos otra gaztebatzarra en un formato similar, telemático, en el que por grupos pues trabajamos un poco pues el trabajo realizado, ¿no? Por la Gazte Idazkaritza de EH Bildu y por el propio EH Bildu. Y bueno, pues de esa asamblea sí que se sacaron pues tres titulares principales, ¿no? Como bien ha indicado Izar. Uno que tiene que ver con las políticas de juventud realizadas por EH Bildu y la forma autónoma de que se han ido realizando, que es lo que salió de esa asamblea. Como segundo titular, la necesidad de trabajar referencias jóvenes dentro de EH Bildu. Y como tercer titular, pues la necesidad de herramientas propias y espacios propios donde poder pues, compartir nuestras opiniones, conocernos y presentar, ¿no? Pues nuestra lectura del futuro y lo que realmente necesitamos con voz propia. En el documento que presentamos hoy pues pretendemos pues, un plan de
sirva como guía para trabajar un poco en estas direcciones y para alimentar un poco pues, las políticas jóvenes de H. Bildu y darles más contenido desde la voz de las jóvenes. Y bueno, pues lo que tiene que ver con la orientación de las políticas de H. Bildu, como ya he remarcado, sí que hemos visto que se han ido realizando de forma, pues bueno, ¿no? Pues en diferentes pueblos, diferentes instituciones, pero más que todo con una voluntad de la persona joven, normalmente, que le toque estar en ese espacio, ¿no? Entonces queremos pasar de esa línea de políticas autónomas y que pues, emergen en base a la voluntad de personas concretas y pasar a realizar unas políticas con unas direcciones concretas desde la voz de las jóvenes y que seamos nosotras, ¿no?, las que marquemos esa dirección sin perder de vista, lógicamente, la diversa realidad que viven las jóvenes en pues, los diferentes barrios, pueblos y ciudades de Euskal Herria, pero sí que entre todas ellas haya un nexo común que sea la de mejorar la vida de las personas jóvenes en Euskal Herria, ¿no? En lo que tiene que ver con esa falta de proyección o de perfiles de gente joven y de esa cara más joven de H. Bildu que vemos que tiene esa carencia, pues sí, ¿no? Que es verdad que tenemos gente joven pues, en diferentes instituciones, tenemos gente joven referente en movimientos sociales, en movimientos de pueblos, pero sí que es verdad que la cara joven de H. Bildu falta por llegar todavía, ¿no? Y ahí, en ese camino, pues seguiremos trabajando para identificar esos perfiles, alimentarlos y que seamos una voz propia y dejemos de que no se convierta esto en una repartición, ¿no?, de floreros en depende de qué espacios y sea realmente pues, una voz propia y un proyecto propio para H. Bildu y conseguir esa cara más joven de H. Bildu. Y ya para terminar con el tercer titular, por ampliarlo un poco más, pues que sería el más tangible y el más cercano y lo que más vamos a poder compartir y vivir nosotras, pues sería el planteamiento de un Gaztegune, que hasta ahora no existía y bueno, pues que será el espacio de referencia, de reflexión y trabajo de las jóvenes de H. Bildu. Será un espacio de alimentación política y de debate que se reunirá pues, aproximadamente 2 o 3 veces al año, teniendo como 2 focos importantes al inicio y al final del curso político para poder valorar el trabajo que se ha hecho durante ese año. Y una de sus tareas principales, o la primera que encaminaremos, o lo intentaremos al menos, será sacar un decálogo juvenil de H. Bildu, que deberá ser asumido por la organización, en el que bueno, pues marque una dirección y un rumbo en las políticas que en las diferentes instituciones les va a tocar ejecutar a H. Bildu. Y no me quiero alargar más, pues simplemente pues mila esker partartzeagatik eta bueno, pues honekin bukatu dugu eta hurrengora arte eta zaindu.